Egunon, Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, Zarauztik gaurko honetan Zarauzko ikurriñari dagokion bigarren jardunaldia izango dugu jokoan eta atzokoaren ostean, atzo badizekin izandako goraberaren ostean, badakizue, gizonezkoen lehia erlojupekoa izan zela, gaur aldaketa nabarmen bat, estropada eremua, laburragoa da gaur, kanpoko balizak ez dituzte ikutu, baina barrukoak bai, seguruti jona izan dute, antolaketakoek eta 150 metro barrenerago jarri dituzte. Horrek esan nahi du, neskentzat 300 metro laburragoa izango dela estropada eremua, mutilentzat 600 metro gutxiago aldaketa bada, eta horrelako ospea duen estropada batean, eta horrelako ikurriña garrantzitsua jokoan izan da, hausnarketa sakona merezi duen egoera zorrerazi du aldaketa honek. Hortxe ari gara ikusten estropada eremua, gaur markatzat ardaiteken denbora izango dugu bukaera, baina historiara pasako ez den erreferentzia berria izango da gaur garaileak markatuko duena. Esan bezala, emakumeetan 300 metro laburrago estropada eremua, gizonezkoetan 600 metro laburrago, eta balizak nolabait atzo olatua hausten zen toki horretatik aurreruntzera eman dute, itxas barrenera nolabait esateko, eta honek aldatu ingo du nolabait estropada eremua, eta modu garrantzitsuan gainera. Ea zer dioen gure adituak. Ibon Gaztañazpi, egunon? Baita zuri ere, Mikel. Aldaketa handia, gaurkoari begira. Handia eta egia esango zu, nik gaur dizguztu handi zamarrakin nao. Bulta emango jo honi, baina Zarautza etorri, onbezenoko ilusioakin, eta estropa eremua 600 metro moztiak, horrek estropada guztiz aldatzen du, gainera irutze zait, atzo baino itxaso gutxiago dagoela, honek hausnarketa luze bat merezi du, baina aurten itxaso zabalean eta itxaso txarrarekin jokatzekoa ginen, hemen Zarautzen jokatzekoa ginen, bietan kale egin du eta honek uste dut soka luzea ekarriko duela, edo hausnarketa sakon bat merezi duela, Zarautzen gaudelako, eta hemen itxaso txarrarekin estropada asko ikusi ditugulako, eta niri iruditzen zait, gaur esan behar, niretzat ez dutela ez matu. Niretzai gustatzen gaurko hau, baina ea zer gertatzen den eta iruditzen lehia polita ikusiko dugula, baina estropada nik uste dut honek desbirtuatu. Aldatu da, estropada helmuga eta irteera, hemen puntu hontan egin zen Euskoten Ligako estropadan, seguruagoa zela eta herrian ere bada estropada eremuaren aldeko jendea, beste batzuk ez, ni Zarauztarra naiz, da ni nahiago dut, betiko tokia balizak izatea. Gaurkoa ez da ez ura eta ez klasikoa. Hau erdibideko bada eta ondorioz laburragoa da. Ez ditu 3 itxasmila izango estropada eremuak. Hau da, nolabait behartuta hartutako erabaki bat eta berriro erlojupeko estropada egiteko arrisku hori saiesteko hartutako erabaki bat. Baina esan bezala, ekarriko du bere hausnarketa eta orain estropada da albistea, emakumeen lehia, Euskotren Liga, hor azken estropada dute, San Juanek ia bandera irabazia du, baina matematikoki ez, eta bandera eta liga. Banderari begira 9 segundu ditu, ligari begira 3 puntu eder. Ea zer dioen Sara Gandara lankideak, Sara, egunon zer diote kluetako ordezkariek aldaketa hauen inguruan eta berriketan jardungo dira, etengabe badakit gainera ordezkarien bileran ere izan direla, oso iritzi kontrajarriak ez? Egunon, Mikel, bai, eta ez bakarrik ordezkari eta presidenten artean, baizik eta arranlarien artean ere bai, eta geroxeago erakutsiko dizkizuegu, hauen adierazpenak hain zuzen ere, haserre agertu dira, izan ere, ez da ohiko estropada jokatuko, eta horrek aldeak eta aldaketak ekarriko ditu, eta horrekin kontziente eta jakitun dira arraunlariak. Nagore oso esate baterako oso haserre ikusi dugu, eta berak esan bezala ez bakarrik gaizki edo atzetik doazenean. Geroxeago ekarriko ditugu esan bezala adierazpen horrek, eta hemen ordezkarien armaia honetan, egoerarekin nolabait esatearren kontziente eta onartu beharreko egoera dela diote denek, izan ere horrela jokatu behar da gaurko estropada eta horrela jokatuko da. Eta esan bezala itxasoa ez dago atzo bezain zakar, temperaturare bizkanaka gora doa, albiste ona edo nola ere hemen armaia honetan itzalean ez gaudelako, baina pixka bat berotzen hasi nahi dugulako. Eta estropadan zehar, beti bezala, ordezkarikin eta presidentekin hitz egiteko abagona izango dugu, eta gaur esan behar dugu, kae bat ligari dagokion lehiarik ez dela gongo, atxeden eguna dutelako, Mikel. Ederki, alaxe da, eta ontziak emakumeen lehia
martxan jartzeko pronto dira, eta gogora dezagun beraz nola ditugun gauzak sailkapen nagusian, 26 puntu San Juanek gaurko azken estropadaren atarian, eta Zumaiak 3 gutxiago, 23, Ibaikak 11 eta Oriok 10. Eta banderari begira, ikurrinari begira, Zarauzko ikurrina irabazteko, emakumeen 7. ikurrina da. San Juanek 11-0-3ko demora markatu zuen atzo, Zumaiak 9 segundu eta 8 eunen gehiago, 11 eta 12 Zumaiaren denbora. Oriok 11 eta 20, 17 segundu gehiago, eta Ibaikak 28 segundu gehiago. Beraz, gaurkoa oso egun borobila izan daiteke San Juan darrentzat, Ibon. Bai, jauna, bigarren liga, Euskotren Liga irabazteko moduan dira, erreinta ederra dute, Miguel, 9 segundu, ikurrinari begira, eta, 3 puntu dituzte Euskotren Ligako sailkapenean, eta itxasoak ere, atzokoarekin alderatuta utzi egin du, goxatu egin du, eta, esan bezala estropada eremua motzago izateak, horrek, Zumaiak eduki dezaken, buelta emateko gaitasuna ere, mugatu egiten du, eta nolabait gauza guztioiek lapikoan sartu eta esan daiteke San Juan darren alde, atzo estropada bukatu eta gero asko zuten, baina orain gehiago esan beharko dugu. Batetik itxasoa ez dagoelako, olako segundu tartea handiak jateko, badago zerbait, baina ez atzo bezala ez da gutxiagorik ere, hori alde batetik eta bestetik metro gutxiago lanerako. Emakumeetan 302 hain zuzen. Hori da, eta nik uste dut batez ere gainera azken aldian erakusten ari direla, Zumaiarren gainetik koska bat badaudela, baina estropada jokatu egin behar dira, eta hori guztia konfirmatu egin behar da uretan. Hori ematen egon. Hortxe dira lauak epailen agindutara kokaturik, epaimaian erreferentziak begiratzen ari dira, oraindik ez dago agindurik prestatzeko, orain bai, bandera txuria goian da, eta itxasoko epaiak bandera gorria goian, bai! Ordoa! Hasi da Zarauzko ikurrinari dagokion bigarren jardunaldia, lehenengo emakumeentzat 7. ikurrina jokoan, Euskotren Ligako 8. jardunaldia da, azken puntuak banatuko dira. Eta nolako estrategiarekin abiatzen diren gaur denak, Zumaia oso erasokor, nahi eta nahi ez. Atzo ere, horrela esatera zen, lehenbiziko minutuan burua hartu, eta 2 minutu terdi arte, estropada buruan joan zen. Eta San Juan pentsa daiteke, hori duen altxor hori, bai puntutan, 3. Puntuei begira esan daiteke, gaur nahikoa litzatekela deskalifikaziorik gabe bukatzea. Hori da. Besterik gabe. Liga irabazteko. Horrekin liga segurua da, baina ikurrinari begira, 9 segundu dituzte, eta... Bueno, guazen tripulazioak errepasatzera Ibon, lehen kaletik hori jo dugu, eta baditugu nobedade batzuk. Bai, 3 aldaketa, Claudio Etxeberriak aurreko 3kotea aldatu du. Brankaria itzi behar Lizarralde, itxaso Askonobieta eta Maria Martinez espaldan sartu ditu, eta horretarako oian eiraola horrankera ekarri du. Hemen Ibaika, eta Ibaikak gaur atzo baino maila hobeagoa, hasieratik, atzo ez zuten egun egokila izan, edo zerbaitekin ez zuten asmatu. Eta gaurkoari begira aldaketa bat, Ibon. Bakarra egin du, Estibaliz bezala, aurrekalari postuan sartu du, Sara Roteta lehorrean utzita eta horretarako, bi arraunlari tosta aldatu behar izan ditu. Atzo Ibaika urteko tristenetakoa ikusi genuen, ea gaur Euskotren Liga honi, ze amaiera ematen dioten. Hemen Manterolaren taldean, Nagore Osoro patroilanetan, eta aldaketari gabe. Aldaketari gabe, bakarra, atzo pestainarekin atera ziren, hori ere ez dute jarri. Eta, esan dezagun, Josifek, atzo ere lehorrean zen, gaur ere bai, bazte honetan arazoekin eta ibili da, osasun arazoekin. Eta begira bi brankak, Zumaia, San Juan, Zumaia. Eta Ibaika ere hortxe da, eta Orio, 3 segunduko atzeraperarekin. Goazen Etxaberen taldearekin, Nerea Perez patroilanetan, eta 2 aldaketa Ibon. Hori da, lehorrean gaur Ane Hernandez, atzo espaldan aritu zen, haren tokian Amets Zapiain, sartu du Etxabek, eta 3. tosta baborrean Lorea Etxar gaur lanerako, eta Guruzne Aspiroz estropadari begira. Ordoaz San Juan darrak, San Juan Zumaia, San Juan buruan,
Equipo, 2 minutos hacia abajo, 2 minutu, estropada eremuak gogoratu, luze bakoitzean 150 metro laburragoa dela, guztira 300 emakumeentzat, gero 600 gizonezkoentzat, eta guazen Nagore Osorok estropada aurretik esandakoarekin. Bai, bueno, esan gero lehengo azteko, atzo beste egun bat kexagoaz, neskak igual ibilizkunela proba txiki bat etxeko mutiantzako ez. Eta ez bakarrik gure resultagoa txik, sino gurin uste ondo guazenela bai kanpo regateu eta bai kalik, eta ez dut izaten resultagoa txik. Baina gero guri amatxute zeixa mutiana kontrarreloja etxi, beste proba bat zelan guri botatezkun hor part, egin neskak, eta neskak amatxuta gero, ikusiko ber mutiantzako ondo ero txartoran ez. Da zarautzeko estropada baten dauken prestigioaz eta historikamente izan danaz, ez ulertze gure zelan balizeruk ezin jaben epini balizak ondo, ozelan ezin jan atzeatute balizak ondo epini, eta zelan gaur kanpo regateu aldatzen danez. Nagore Osororen azalpenak, bigarren zatia ulertzen dut, lehenengoa ez, lehenengoa arraro irutzen zait hori esatea, orduan balizak ondo zirelako. Alegia. Emakumeen estropadan etzen gora berarik izan, zoritxarrez gero sortu zen gora bera, edo emakumeen estropadan izan zen, eta ez zuen horrelako eraginik izan, behar bada, behar bada, ere izan daiteke. Lehenbiziko kaletik atzo ez du gogoan, zetranero zen, emakumetan, baina ura atera zenean, baliza ura, ez zegoen libre, ura ondo amarrauta zegoen. Hori izan zen. Bueno, hor dago, bakoitzak bere iritzia du, noski, eta askatasun osoz, eta guk errespetu osoz hartzen dugu berak esandakoa, berak adierazitakoa. 4:43 zumaiak, hortxe da Ibaika, gaurtxuko, segundo batean San Juan, Orio Laura, oso oreka handia, honek berak adierazten digu, estropada eremuaren aldaketa, atzoko egunetik gaurko. Itxasoa atzo ikusi edo gaur ikusi, zer ikusirik ez dauka bat haizeak bera egin du, eta bestetik ostiraletik, ostegunetik itxasoa lehunduz, goxatuz ari da, eta ikusi besterik ez dago, uste dut hori jotarra bakarrik doazela hor, aurrean ikusten den pestaina horrekin, bestela palkari gabe eta abar. Hala ere, Mikel, itxas bera laster izango da 12:04 denean. Orantxe bai, 12:17. Eta hor poparerako aukera izango da, Ondo gutxiago dago, beraz olatua pikoagoa izango da. Eta larri bili, urak buelta ematen duenean, baizea ere mugitzen aztea, eta, bueno, baize pixka bat izatea, izasementan da. Ibaika bera, aurretik, Ea ba. Atzo ez zutela egin, baina gaur ari dira. Hori aldatzea, egun batetik bestea, Bai, Gipuzkoako ligan ere bandera irabazita, eta... Hori ondarruan, pasaden astean, atzo ona etorri, esperantza eskarraturik eta ez zine okitu. Bate daki, gauzak aldatu, izdera igual kaskarra, arraunketa galdu, moldatu ez, itxasoaren baldintzetan. Eta esan dezagun, atzo, egur pixa sartu dugu eta atzo itxaso ondia zegoen. Bai. Itxaso kalantak izan dira, baina atzo ondoko itxaso ondia zegoen atzo. 10 metro ematen zituen iragarpenak, niretzat 3 ere bai. Lehenengo kalean dudari gabe gehiago. Iñaki Arostegi, hori egunon. Bai, egunon. Beno, estropada eremua aldatu berri izan da, neskik nola hartu dute hori? Bueno, azkenen aldatu baino gehiago kerro da moztu izana, 150 metro luze bakoitzeko, eta pena da, ikusten nahi gauen izagola bolako itxasoikan, eta usten dut bere legutik atera izan balitz, arazorik elitzakela gongo. Azken jardunaldia, Euskotren legari dagokionez, badakit, estropada bukatu arte, balantzerik ez duzula egiten, baina, bueno, zer esan dezakezu, orain arte? Ba, bueno, demoraldi guztien esaten nahi gana, ez? Hain ekspentaile bira, eta, bueno, negozet aurrera pausotxo hori eman deula, baina, bueno, hortxe gaude, ez? Beti 3. 4. postu horretako burrukan, gaur ere ematen du 4. postuakin konformatu berko deula, atzo berriz 3. eta horri baikakin geunden Euskotren ligan zenbagarren gehatu, eta gaur ikusten dela nahi joala Ibaika eta ematen du, azkenen Euskotren ligane 4. postuakin konformatu berko deula, ez? Ikusiko du, gero kontxarako estropa daude, irailan, eta, bueno, ikusiko du, indikan hango maitzakin, ze balore egiten dut. Sorte hon, kontxarako. Venga, eskerrik asko.
Ibaika estropada bikaina egiten, gaur kronorik onena markatu nahi, atzo 38 segundu galdu zituen San Juandarrekin konparaketan, txandako azkenak izan ziren, eta gaur estropadaren buruan goitibera aldatu da egoera, Errenteriako taldearentzat, Zumaia bigarren, 2 segundu dira, San Juan Laura, San Juanek errenta handia du, Liga irabazteko bukatzea nahikoa du, eta Ikurrina irabazteko ere, Zumaia markatzearekin, eta dauden tarte hauekin, Leitxasoaren baldintza honekin, beste arriskurik hartu gabe nahikoa du. Hori da, seguru dator, Etxaberen taldea, begira. Denek estriborrera egin dute hori okez, Ibaika eta Zumaia elkarren gainean datoz, Ibaikaren kalean, eta San Juan ere gozo, eta seguro lazamar. Gaur, tokatzen den bezala. Atzo lortu zuten abantaila, Zumaiari 9 segundo eder, hori 17, Ibaikari 38. Ibaika, Hau da, ateraldia gaurko hau, Egia esan, urrengo itzordu nagusiari begira, Donostiako banderari begira, morala hartzeko oso aproposa, Errenteriako taldearentzat, demoraldi gora beratxua izan bai dute. Hori da, eta gaur irabazten badute egan nola bukatzen den, azkeneko 3 estropadetatik, bitan, beraiek irabazik. Ontzi bat, Ibaikak Zumaiari. Orain berriro bi, olatutxoarekin, baina aurreti dira garbi, Ibaika, eta segundu baten tartean Zumaia eta San Juan bigarren posturako. Ibaika beraz gaurko jardunaldian garaile, Ikurrina, San Juan darrentzat eta Liga ere bai. Olatu galanta hori jo. Sartu da Ibaika 9 eta 22, Zumaia bigarren 3, San Juan Laura. Eta hori jok, orain txamaitu ditu lanak, 9 eta 22 Ibaikak, Zumaiak 9, 36 eta 16, behin behineko denbora, San Juanek 9, 36 eta 75, eta hori jok 9 eta 41. 9 segundutan izan dira gaur lau traineruak atzo, lehenengoak bigarrenari 9. Hortik atera kontuak. Eta Liga, eta Ikurrina, San Juan darrentzat, Batelerentzat, ala ere, begira, gaur Ibaikako entzat ere, nolako jozaldia, iala Uribelarrea, banaka-baraka, bere taldekide guztiak zoriontzen, asko balio du, Errenteriako kuarrilarentzat gaurko garaipenak, baina baita ere Liga garaipenak eta Ikurrinak arrosentzat. Bai, hemen dauka Xabier Arraras presidentea posik, ez da gutxe gaurako, zorionak. Ez, oso posik, ez. Gaurko 3. postu horrek ere balio digu, ez. Ikurrina eramateko eta Ligare bai guretzako, bigarren urtez jarraian, eta oso posik. Atzoko errenta polita zan, baina gaur ikusi gu Ibaika hor egon dela leian, Bai, besteak fuerte daude, hori jo bera ere bai oso alde txiki izan du da. Beraz, ezin zezu despistatu gaur etorri bar genuen estropara ona egitea, eta horrela egin da, distantziak motzak dira, eta zorionez lortu egin dugu. Estropada gora beratxua, esan behar da, Zarauzko bandera hau, nola hartu duzu zeuek, estropadaren mua laburragoa izatia? Guretzako linean egitea, gaukaletan asko politagoa da. Kontrarreloja beti olako eremu bat itxaso zabalean egitea ez da ikusgarria. Eta, gaur eremu hau montatzea, nahiz eta pixka motzoxio izan, ikustet espektakulo handiagoa da, eta olako estroparako gaiurra dakarren estropara hau, merezi du olako estropara modu hau egitea, ez? Zorionak, segi gozatzera eta orain kontxa prestatzera, Eskerrik asko, bakarrik zoriondu nahi dut eta garaipen guzti hau eskaini diet herriko San Juango herrikoari aparte gure Bateleren ama guztiei. Merezi dut eta. Bai, horixe, amek beti merezi dut eta, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Arraras jaunaren eskaintza eta garaipen ikaragarria. 2012an Zumaia, nagusi 2013an ere bai, azken 2 urte hauetan San Juan gogoratu aurrez, Galiziak irabazi zuela lehenengoa 2009an, selekzio moduan, 2010an Gipuzkoak, Galiziarekin tirabira izan zenan, eta 2011 urtean Getaria Tolosa izan zen hemen Eskoten Ligako garaia. Hemen denborak
bideo finiša errepasatu eta gero, zehatzak hauek, 9:32 berrogei Ibaikarentzat, Zumaiak 3 segundo gehiago, San Juanen 4 gehiago, eta Oriok 9 gehiago. 2 egunetako denborak batuta, Ikurrinari begira, San Juan nagusi 20, berrogei, 34. Zumaiak 20 eta 49, 8 segundu terdi gehiago, Oriok 21:02 eta Ibaikak 21 eta 14. Bigarren jardunaldian azkarrena, baina 2 egunetako batuketa eginda, atzoko segundu galerari garrantzia eman da, eta haren eraginez, hortxe 4. tokian. Beti esaten dugu ligak erregularrenari ematen dio saria, eta hemen Euskotren liga San Juanek irabazi du. Azkenak bai, baina pozik gaurko estropadan egindakoagatik. Sabino Txabeguren, egunon. Egunon. Pozik ez da? Oso pozik, bai. Behar genuen. Eta banek egiten kapazak ginela, egiteko. Bozak ez zaigu atatzen, da gaur atea da estropada ona, demostratu gaur gaudela, eta bueno, kontxarako, prest, eutzekin burrokatzeko, neskak oso kontentu gure bai, eta bai, atzoko zapore txarrak kendu dugu eta oso pozik bai. Hori esan barrizun, atzoko zapore txarrak gaurko estropadarekin kendu duzue, aurrez bandera bat irabazita zen eukaten, ez alda berandu iritsi dana? Bai, agian bai, berandu iritsi da, gure ja telenu aztia hola, baina, bueno, atzokoa ez dugu lertzen inorrek, geratu zen, oso ilusio handiekin gentu zen, eta, bueno, ez zara atat oso txarra izan duzen. Baina, bueno, gaur demostratu dugu bakigula raunian, eta horrengo garela. Horrengo zaretela, kontxan, Bai, datorrenean zean, kolinterezen lehenbizi, eta gero kontxan, sartzeko gogu bakin eta borrokatzeko gogu bakin. Sorte hon. Bale, eskarrik asko. Kolindrez aipatu du, Etxabeguren jaunak eta Gipuzkoako ligaren azken estropada, antxe izango da, Kantabrian. Eta Gipuzkoako ligan, Zumaia da buruan, 73 puntu, San Juanek 75, Ibaika 71 eta Galiziako liga ere, aipatu behar da, han ere ligatxoa izan da, 3 Arraun Elkarte, Kauda Cruzek 12 puntu, San Martinok, hau Grobekoa, Mekosen ontzia da, 8 puntu eta Txapelak 4. Beraz, haue guztiak orain, Euskotren liga amaitu eta gero, Gipuzkoako ligako estropada hori bai, baina irailean Donostiako banderan izango dute urrengo erronka handia. Azken protagonista ekarriko dizuegu, Angel Etxani, Zumaia egunon. Bai, egunon. Beno, ez da posible izan, Baina gaurkoan Ibaikak hartu dizue aurre bai San Juani, bai Zumaiari? Bai, hori da ez. Tanda irabazteko gogo hori bat zegoen gaur, baina bueno, gaur Ibaikak erten du. Eta estropa zoragarria ikusi dugu, eta bueno, azkenean ikuskizun bat hori da ez. Ibaikak eren ikusten merezizula, San Juan zoriondu behar da baindun denboraldiagatik, eta bueno, eta guriak ere bai. Guriak ere azkenean bigarren, bueno, ez da txarra, aurreneko gobia da, baina. Ez da txarra, gaur bukatu da hemen Euskotren Liga, ointxe bandera hartu behar dute batelerek, lastima, ez da, borrokan ibilizaetela denboraldi osoan, eta azkenean ezin. Bai, hori da, hasieran hasi ginen bezala, bueno, pentsatu zaikien horrengo ginela, baina, bueno, gehiago izan dira, eta ez da oso izan ikan. Da oin kontxara begira. Bai, dudik gabe, baina hori da, urrungo apustu zerilua ez, aurrena zailkapena, eta gero, bueno, gaur ikusi dugu San Juane irabaztia bada gaula. Atzo Ibaika ere bai, dana irabaztia bada, dana borobila erten behar du, baina, bueno, saiatuko azkenengo momentu arte. Sorte hon, eskerrik asko. Bai, zuei, eskerrik asko. Hor dira garaileak, San Juandarrak, San Migueliako arduradunak ere hor, beste Andueza jauna, presidentea, eta zenbat burua uste. Atzo gaueko 12 oraindik pentsatzen nola egin estropada gaur, eta zierte osart, eta erabaki hartu, eta goizeko 6etan irterako balizak aldatzera eta horri, eta orain ikusten dugu, itxasua ez zagoela, ez da gutxiagorik ere atzo bezala, baina erabakiak hartu egin behar. Bueno, hor da posa, hortxe da, banaka igotzen ari dira, San Juandarrak. Azeunea, San Juandarrentzat, urte osoa entrenamentuan pasa, eta Etxaberentzat ere, Mikel? Bi urte entrenamentuan, entrenatzaile lanetan. Neskekin eta begira. Alde horretatik ere, arrakazta esan egin behar da, aurretik, Oterok eta konpainiak, bueno, hemen dabiltzan arraunlari askorekin eta lan beldurgarria egin zutela, eta Etxabek hori osatu eta nolabait
beste Ginda jarri dio, beste erremate puntu bat eman, dio. eta nik uste eskaera prestaketa aldetik, eta janari aldetik, eta nolabaite mutilen kultura hori, Beste koska bat. emakumeen lehiara eraman eta exigentzia maila hori Hori da, igo, ez? azkenen lehiakortasuna, etxabe, bentsa, non ibili denen, ze arraun klubetan ibili den, arraunlari moduan, entrenatzaile moduan, puntu hori ere eman dio. Eta esan zigun, duela 3 aste, orduan Portugaleten estropa jokatu zuen, ja bloke bakarrarekin ari zela eta bar, eta nik uste dut, azkeneko hilabete honetan, goraka hori antzeman dela. Hordaba, Zarauzko ikurrina astintzen, Nerea Perez, San Juan Darren arraun elkarte berrian, prestatuko dute, toki dotorea, Ez du eski emango. Aurten ere, lehen egurra sartu diego ikurrina dotore askoa, Astuna, Legezarrekoa. hori da. Bi aldetatik ikurrinduna uste dut bakarra izango dela, Getxon ere lehen ematen zuten. Orain, alde batetik ikurrina, bestetik trapu zuria jartzen dute. Eta orain Lakaixaren elastikoa. Eta Euskotren Liga irabaztea ez da ez txantxetako kontua. Eta 2 urtez jarraian irabaztea. Gainera horrek, saria du, bai? Eta gainera, datorren urtean, erlojupeko hori gabe, 4 txarteletako bat izateko eskubidea ere ematen du. Horre berak askola zaitzen du kuadrilla bat, ez? Ibon? Eta, bai, noski, hurrengo urterako badakite, txartel hori izango dutela ez, eta esan behar nuen, 2. urtez irabazi, bai, baina ze talderen aurrean, Zain nuke, Zumaia puntako talde bada, hauek ere, hor puntan, goimailan, 3-4 urte badara matzate, Oriok eta Ibaikak ere nabarmen gora egin dute, 2 urtetan, eta nik uste dut, bere arerioen kategoriak, aurkarien kategoriak, San Juan Darren garaipena oraindik ere, handiago egiten duela. Begira, Zarautz aldera etorritako zaleak, Zarautz eta Getari artean daukagun paseo bikain horretan kokaturik eta estropada bertatik bertara jarraitzen. Ze momentu ederra, kirolarientzat, zenbat berotu aldita, erneatuta etxera joateko, zenbat momentu eta horrelako batek, hori dena osatu egiten du. Hor da koroa! Zorionak Pasaido Nibaneko emakumeei nagusitasuna erakutsi dute 8 estropada hauetan. Euskotren Liga haientzat eta egia esan lanak izan du bere fruitua San Juan Darrentzat. Banaka orain ikurrina astintzera joango dira. Eta San Juan Darren artean, aurten nobedadea Mikel Akaso, patroia, pare dezen, pasaden urteetan patroi ibili dena. Patroi aldaketa treneru batean, ez da txantxetako kontua, postu batzuk bestea baino estrategikoago izaten dira, zer esanik ez? Erantzunkizun handikoak. Ikeragarria. Eta alde horretatik, errelebo hori, txanda pasa hori, egiten ere asmatu dute pasaitarrek. Gaur txampaina, garagarda ikusten dugu normalean baino. Gizonez gontzat. Alaxe da. Momentu polita. Eta garaipen ederra San Juan Darrek hemen Zarautzen lorturikoa. Ora enpresari gabe, lasai joango dira haien ontzira. Hor dira. Arraraz jaunak egin du eskaintza. Patelera guztien ama diren hoientzat eta patelerak izenolako historia Pasaian. Eta festarako dira hauek. Festarako, komeni da, Eta horrelako demoraldi batean momentu kritikoak badira, baina festarako beta ere hartu behar da. Horixe, eta irailera begira, kontxari begira, tamainako festa honek, dudik ez, mesede egingo diela. 2 liga, Mikel, batelerek, hau 2. Euskotren Liga, eta pasaden urtean kontxakoa ere bai. Getaria Tolosak nik uste dut, ziklo bat edo urte ikeragarri honak izan zituena, nagusi izan zen, kontxarik ez, baina ligan eta oso ondo moldatu zen, trenerura. Zumaiak hartu zion gero, erreleboa, Zumaiaren ateraldia ere kategorikoa izan zen bere arraunketa luze elegante zera horrekin, eta dagoeneko 2. urtez, batelerak garaile, eta hau Pasai San Juan bezala arrauna hola bizi duen herri batentzat,
oso garrantzitsua. Eta begira, ligako arduradunen ontziarekin mugitzen ikusten dugu, eta Mariaren eraginez, hortxe. Horantxe izango da. Bai, Dagoeneko pasata, ja. Ura gora hasia. Bai. Larri ibili orain, banderak eta mugitzen aztea. Hala ere ez dirudi, haizeak indarra handi hartuko duenik. 10 gorako fadarik ez dago iragarrita. Bueno, badatoz bakoitza bere tostara. Pasai Donibaneko arraunlariak. Begira ze gora bera, tostan jartzeko, Askotan itxasoa aipatzen dugu. Eta embarkazioako gortzea eta trenerua oso txalopa, oso ontzi, txoroa da, zero. Dantzaria, era. Bai. Guk ero arraunlariak eta ikusten ditugunean, treneruako gor egin da, bai, horratzen ikeragarrizko lana dago. Beira, ibiltzen bakarrik estropalariek hor, zen neke duten. Treneruan, hankutzi guztiak, hankautziek ibiltzea komeni da, ez gaztatzeko, eta aldela erdian zapalduz. Badoaz, banaka, ontzira, eta liga garaipena, ez da ez kontu makala gaur hemen San Juan Darrek lorturikoa, azken estropada honetan 3. postuan izan dira, baina gaurko estrategia pekaturik ez egitea, utxik ez egitea, lasai joatea, eta dena kontrolpean eramatea, hori da. Altxorra atzo lortu zuten. Hori da, 9 segundo. Bikain, eta atzoko olatu handi artean, behar bada hori, hankaz gora botatzeko modukoa zen, baina gaur ez da horrelako horik izan. Ez, eta gainera emakumeek jokatu dutenean, iruditu zait, oraindik ere leunago zegoela. Leunago. Oraintxe marea aldaketarekin, bai. ari da zerbait mugitzen, eta iruditzen zait hor, atzo palizak zeuden ale punta inguru horretan. Orain ari dira lehertzen, eta nik uste herriko jendeak, arraun elkartekoek, hori jakinda, hori ezagututa, berriro kolokan jarriko dugu estropada, berriro erlojupekoa egin beharrean izango gara, nik uste beldur horrekin mugitu dutela. Hartu zutela atzo gauerdian erabakia, eta tamalgarria da gure ikuspegitik eta guztien ikuspegitik, baina erabakia batek hartu behar du azkenean, talde batek hartu behar du, eta erabaki hori hartu zuten atzoko egunak ekarritakoa aztertu eta gero. Izan ere atzonik ez dakit pantailetan oso ondo ikusteko aukerarik izan genuen, une batean trenerua jokoan zeudela, eta iragarketan goendenean, horretorri ziren 2 edo 3 serie itxasoaldi beldurgarriak. 3 metro esan dituzu, aipatu duzu lehen, bat ematortik gorako ere, batipat lehenengo balizaren parean, eta Bizpairu traineru ikusi genitun, Getariera bidean, Portura bidean, 0 kaletik joaten, eta arrisku Larrizamar ebilitak horik ere bai. Eta patroien erabaki hori oso eztabaidagarria. Hobezen, buelta eman, Mollarri aldera jo. 6. kaletik. Eta 6. kaletik, lasai, metro batzuk egin, baina... Gaurko pekatua da, motzago dagoela, estropa ere, hori da, pekatua. Bueno, ea, gu berriketan ari gara, ontzian dira arraunlariak, ea lege zarra mantentzeko, arraunak goian ikusten ditugun, Ibon? Bai, bestela trapua kenduko diego, Trapua eraman, bandera eraman eta arraunak altzaten zituen kuadrilak, Asko du ikasteko. Bai. Ea ba. Matematik agindu emango du eta gora arraunak. Gora arraunak! Ia aurrekalari hori. Zorionak, San Juan! Zorionak Pasai Donibaneko herriari. Bate hor pixka bat atzeratuta ibili da. Baina tira, hor da ospakizuna. Jaun Andreok, ikurriña, emakumeen leian San Juanek irabazi du eta Euskoten Liga ere bai. Tarte bat iragarkientzat eta berehala gizonezkoen leia hemen Zarautzen. Agur bero bat berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, gizonezkoak emakumen sari banaketa zela eta joan dira, eta bantxari ginen lehiak eta batzordekoekin komentatzen, lehenbailen etortzen diren, atzoko atzerapena etzen gure programazioari begira oso kaltegarria izan, gaur egun albistegirako ederki heldu ginelako, baina atzo ordu erdiko
tartea genuen, gaur ez, gaur ordu bitan dugu albistegia, eta ea arazorik gabe bizi doazen denak, gero sari banaketak eta ikurrin emateak eta hoi edanak behar bezala jarraitu alizateko. Bien bitartean, hemen Zarautzaldeko irudi bikainak, bai Hondartzaldekoak, Kanpinaldekoak, Mollarri aldekoak, eta egun pasa etortzeko esan beharrik ez dago, badituzuela hemen aukera ederrak, berdea eta urdina dela Zarautz eta denetari dugu, sorionez Euskal Kostalde honetan. Hori da, duela 2 urte gainera, horre Mollarrira joateko, horrik usten da hor pasida dotorea asko egin zuten. Ikaragarria. Eta Kanpinati bera. Eraberritua, Bai. dotorea dago. Igeri egiteko ere, toki elegantea, ez gaurko itxasoarekin, baina arroka baztarraren aurka gura puskatzeztunen toki paregabea. Bueno, gogora dezagun sailkapena. Sailkapena, lehenik eta behingo San Migueligari dagokion sailkapena. Hondarribiak atzoko garaipenarekin, puntu bat gehiago sartu zion Urdaibairi, 14 puntu bien artean Hondarribiak 126 eta Urdaibaik 122. 8 jarri dugu, 8 jardunaldi irabazita, hori adirazi nahi dugulako, berez ikurrinak 7 dira, eta gaurkoa izan daiteke, haien bitrinetan falta dena gainera, Hondarribiarrek gogo berezia Zarauzko ikurrina irabazteko, eta gaur dute bai, aukera aparta, atzoko errenta haundiari esker gogoratu, 18 segundu hain zuzen. Bueno, sailkapenekin jarraitzeko behar bada, patroien sailkapena, sailkapenean Lakaixa sarian Irakoitz Etxeberriak 17 ditu, San Juan Darragero, Ormazabal eta Perez 10ekin eta Zurinaga Kaikutarrak ere 10 ditu. Gero, Aranberri 7 eta Amunarriz, Alfonso Díaz eta Astilleroko bikotea, Gomez eta Kastanedo 6 punturekin. Eta gogoratu atzoko errentak balio duela emakumeen lehian bezala, gizonezkoen estropadari begira ere bai, Zarauzko ikurrina irabazteko. Eta atzo, Hondarribia izan zen azkarrena 19 eta 42, Urdaibairi 18, Kaikuri 24, hori 31. Hauek izango ditugu orezko txandan. Bigarren txandan, San Juan Cabo Tiraneta, San Pedro orain lehenengo txandan, Zierbena, Portugalete, Astillero eta San Bertolameu. Eta hauek ari dira poliki-poliki, epailen agindutara kokatzen. Eta lehen kaletik Kaiku izango da gero orezko txandan, bigarrenetik Orillo, hirugarrenetik Urdaibai, laugarrenetik Hondarribia, bigarren txanda lehen kaletik Cabo, bigarrenetik San Juan, hirugarrenetik Tiran, laugarrenetik San Pedro, eta orain lehen txanda honetan, lehenengotik San Bertolameu, bigarrenetik Portugalete, hirugarrenetik Zierbena, eta laugarrenetik Astillero. Orain txaulatu aldia, ondoko itxasoa gaur ere pixka bai. Bai. Baga Ez garbi ditugu garbia. atzoko olatu handiaiek, baina bai. Halaxe da. Ontziak hortxe, epailen agindutara kokatzen. Hor non bai dira ba? Bandera txuria goian da. Eta badoa. Abiatu dira. Ea ba. Astillero eta Portu. Branka aurretik sartu nahia. Ea, gaur ze Astillero ikusten dugu, Mikel? Atzo urteko kaskarrenetakoa ikusten honetan? Bai, nik uste atzo Dani Perezek aldaketak egin, patroi gazteari aukera eman, eta nik uste dute gaur beste maila bat emana izango duena. Nahiko du, Hala dirudi gainera hasieratik, Buruan daia Danik Astillero. Segundu batera Portu, Zierbena eta bira San Bertolameu. Hemen Lopezen kuadrilla, Ibon. Bai, atzoko kuadrilla bera, bate aldaketarik ez du egin, Kike Lopezek, eta hause da, pasaden larun batean, etxeko estropadan, hain emaitza ona lortu zuen, kuadrilla hura. Gaur, erdiko palkarekin, estalkiri gabe, emakumeak palkari gabe ikusi ditugu, eta meira bintzat palkarekin, ona Portu. Astillero, 2 segundu Porturi, 3 San Bertolameu eta Zierbenari. Irtera kategorikoa bintzat. Hor da Portugaletekoen jarrilera, eta hemen albiste haundi xamar bat ekarri digu gaurko egunak. Banika falta da, eta Ibon, badirudi, demoraldi osoan falta izango dela, ez? Eta kalde eskasi, zer du, gaur ez omen da etorri, atzo entrenatzaileak, kera garrizko liskarra izan omen zuten, eta gero konfirmatuko digu ordezkariak,
baina esan omen diote, gehiago etortzeko. Hori, gaur bintzat ez etortzeko. Eta ez da geri, eta horrek behartuta, Angel Gomezek aldaketa bakarra egin du. Andoni Gartzia komodin bezala darabil, estriborretik aurrera, eta Jose Manuel Fresnedo sartu da, laugarren tosta estriborrera. Hemen Zierbena Zunzunegi, gaur ere, Karpinter hori eman dio konfiantza, patroi lanetarako, eta bi aldaketa. Hori da, Ricard Lamadri eta Sorin Dragan sartu ditu, eta Luis Mibillar eta Álvaro Gallego lehorrean. Eta Karpintero, Miguel, patroi, ez dakitu, uste dut lau estropada jarraian, Jimeno lehorrean geratzen dela, eta kupoekin eta arazorik ez du. Aukera izango luke, arrobiko bost mutildoaz gaur, sei propio, izango luke aukera, zera jokatzeko Jimeno baino, Karpinteroren aldeko apustu erabatekoa Zunzunegiren. Bueno, eta Astillero ebentxe dugu, eta gaur txopan Castanedo, patroi lanetarako, titularra, denboraldi honetan, eta hortaz aparte beste bi aldaketa ere bai, Ibon. Hori da, bi aldaketa egin ditu, Alessandro Taku, eta sartu du Baborrean, eta David Pérez estriborrean, eta horretarako bi mutil mugitu ditu Dani Pérez eta patroi aldaketa. Castanedo, Kamargon da ibilitakoa, eskarmentu handiagoko gizona, momentu zondo ateratzen. Baliza oso hurbil, gogoratu 604 metro gutxiago guztira, gaurko aldaketekin, 150 metro laburrago luze bakoitza, goazen Lur Uribarreren iritziarekin. Bai, estatzi heldu eta bekosokak erdi solte donzin, eta etortezan olatu handi bakoitza balizi modu bitezan, nik uste laugarren kalide modu izala, ez da guri bakarrik izan. Bai, bueno, txopena bat izan ez da, solako estropa eremu baten eta kontrarreloja jokatzi apur bat triste izan da nontzako, bai ikusteko eta bai jokatzeko danok kanpo regateo barrun, eta, bueno, bergauze pasatzen dan, eta gauzako beto izan. Bai, bueno, ez da giz apustu ez, baina nik uste dut egual egon biko zila apur bat gainin ez da, nik uste baina jokatu dela beste urte batzutan bai txoso handuizekin eta konpondu ez da, balizak eta ondo pitzeko, bueno, ez dakit atxo atrapa batzuen fuera euko, baina, bueno, golan pasasan da. Lur Uribarrenen iritzia, bera lehen kaletik aritu zen atzo Portugaleterekin. Begira gaur Astillero nolako estropada egiten ari den. Hau aldaketa, hau Astillerok, gaur bai, gaur entrenatzaileak ez dutzeko agindu eman du, eta mutilak erantzuten ari dira. Hori etzen gozoa joango, eta horri ikusten ari garena, horrura esala eta bazi dela pixka bat aizea bere lana egiten. 4:19. Xameira ere, lehenbiziko luzean hortxe, Txukun Xamar, Zierbenak 4:23 bigarren, 4 segundura, Portugalete 4:25, eta San Bertolomeu 4:26. Maniobra ostean, Astillerok Zierbenari 3-4, Porturi eta San Bertolomeuri 5, eta hauen artean, nik uste dut zelkapenari begira, gaurkoa bukatuta gero beste 4 estropada falta dira, eta ikaragarria egin beharko duke Portugaletek, San Bertolomeuk postu hori irabazteko. Baina, bueno, behintzat lehiatu, estropada batzutan behintzat haien aurretik sartu, beste txura bat eman, eta beste San Bertolomeu bat ikusten ari gara, azken hilabete honetan nola. Hori da, pasaden igandean ez zuten gaur sortzi estropada honek egin, Lopezek hartu eskeroztik, hau beste kuadrilla bada. Eta gaur hor popareko giro garbia dago, horrentxe Astillero. Saiatuko da gogotik San Bertolomeu zerbait egiten, eta hemen daukat Jose Luis González ordezkaria, egunon. Hola, buenas tardes. Decíamos que, bueno, faltan 4 regatas, San Bertolomeu hará todo lo posible para intentar lograr algo, ¿verdad? Sí, estamos en eso. Sabemos que hoy, si no puntuamos, que va a estar casi imposible con respecto a Portugalete, que es la opción que tenemos. Y bueno, la ilusión aún está ahí y veremos qué pasa, a ver, al terminar esta regata. De momento estáis muy igualados, ¿eh? Sí, bueno, eso sabíamos que Portugalete no se iba a dejar avasallar y que tenemos que darlo todo. Tenemos que dar todo lo contrario. Bueno, recta final de esta temporada en la bandera de Zarauz, con bastantes incidencias, como decíamos ayer. ¿Qué os ha parecido este cambio en el campo de regateo? Bueno, poco más se puede hacer en esta temporada. La próxima semana veremos el entrenador que meterá más caña y a darlo todo. Tratar de ganar la tanda para la próxima, si se puede, que va a ser muy difícil y es la opción que tenemos. Mucha suerte. Gracias a ti.
Ulertu zararen azken galdera hori. Edo bestela toriatzen artista da. Bai, ez, eta harri buruan gauza bakarra du. Itxura hobetu, Arran elkartearen izen on hori, aldala babestu, ez? Eta momentuz ari ja lortzen gau, Eta popareko giro garbi-garbia dago, Bai, eta Zierbena begira, Maniobra garaian 4 segundu bizkorrago Astillero, orain Zierbana Astilleroren parera etorri da. Zierbena 3. kaletik ari da, Astillero 4. kaletik. Ez dago, diferentzia haine harrigarria, baina begira. Eta aurre hartzen. Alderantziz Portugalete, hurbildu eginda lehen kaleruz. Hemen zarautzen lehenbiziko kale honek fama ikeragarri ona dauka. Nik uste dut fama gehiago duela bere ez dena baina ona denean itxasberan izaten. Ez dut esan itxasbera den bakoitzan denik onena, baina diferentzia dagoenean beti itxasberan eta gaur itxasbera dago. Eta batez ere bukaera hontan, Bai, momentuz luze honetan Zierbena da hobekien moldatzen ari dena, Karpinteroren agindutara, Zierbenak jadanik Astilleroren parea iristea lortu du eta binaka banaturi dugu. Alde batetik 3. eta 4. kaletik doazen ontziak eta bestetik San Bertolameu eta Portugalete lehen 2 kaletatik. Eta Meira eta Portu segundo bakarrean, Eta oraindik estropadan, Balizan galduak 6 zituzten Astillerorekin. Eta orain, 7 segundo. Etorri ari dira etortzen. Zierbena ibili da bizkorrago eta bestela hortxe ari dira. Eta orain San Bertolameu Porturen aurretik. Atento, en 2 Saboya. 1. Ea ba. Nola moldatzen dire. Kastanedok dagoeneko eskatu du. Abizu amani arrokalari. Astillerok branka aurretik du, segundutxu bat, ikusten duzuenez goian. Hori adierazten zuen GPS-ak, orain parean. Eta parean baita ere atzetik. Bizkaitarrak, Portugaletekoak eta Galiziarrak San Bertolameu. Ea nola irtetzen diren. Ziagoa egin eta gero. Astillero bera, tostaren bat aurretik, bai. Begira, Meira olatuan, oraintxe olatua, aurrekalariak sartu bezala. Irten ere Astillero aurretik irten da, Ea orain. Eta San Bertolameu zabala Portu hobeto. Olatuan sartu da San Bertolameu. Ea ba. 8 eta 57 Astillerok, segundu bat gehiago Zierbenarentzat. Portugaletek 9-0-4, San Bertolameu 9-0-5. Maniobra ostean, Astillerok zerbait tostaren bat Zierbenari, dantzan hor GPS-a, Portu 8 eta San Bertolameu 9. Ea orain, 3. luzea. Hemen dira, jarrilerakoak. Txisko Pascual estriborrankean, Kaikun eta ibilitako motila, eta Eduardo López. Eta manika telebistaz ikusten izango alda? Bueno, antxe, auskalo. Txekeragarri esan omen zuten, Arraunlari eta entrenatzailearekin, prestatzaile fisiko lanetan, eta biak alkarrekin Astilleron eta ibilitakoak, eta eskutik helduta etorri ziren, Angel Gomez eta Banika, eta begira, arraun munduak zer duen askotan, azarreak eta adiskiden artean eta askotan gertatzen dira, hortxe, batalian gerran sartuta, eta beste bat, oraintxe ari da Portu, Meirari beste segundo bat kendu dio. Meira normalean oraintxe erortzen da, Mikel. Bai. Erori denean, 11. minututik aurrera eta bar, ezten da asko sufritzen. Hementxe ari da Aitor Uribarri, jarrilerako ordezkaria pantaiari begira, egunon Aitor? Egunon. Beste behin ere, San Bertolameu eta Portugaleten arteko lehia hori, okerrik ezean, ez dirudi, San Bertolameuk aurre hartuko dizuenik, ez da? Espero aurrean mantentzea, baina gaur ez gara gure estropada hobea. Atxo hobeto ibili genduen, eta gaur ez daki zer gertatzen ari da, baina motelagoa egiten ari gara. Agian aldaketa? Bai, aldaketa egin dugu, baina estropada guztietan aldaketa egiten ari gara. Gu orain gure burua playoffean dago, eta horrela prestatzen ari gara. Aizu, Aitor, Andrei Banikarekin zer gertatzen da? Bera, problema personalak daukat, bere familiarekin eta laboralekin, eta ezin da arraun gehiago, eta gu bere desizioa
ulertzen dugu eta respetatzen dugu. Orduan, ez da egongo taldean gehiago, ez da? Ez, joan da. Saiatuko gara aste honetan ia izultzen da gurekin, baina oso zaila ikusten dugu. Bueno, edo nolare, sorterik onena jarri erantzate, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Horra beraz, Uribarri jaunak emandako azalpena, Ribanika, arraunlari ondia, arraunlari bikaina, zentimetrotan eta itxasoan, eta uretan, ergometroan, eta sortzikoan, olimpiareran, Errumaniako sortziko handi hartan, olimpiadetan dominak eta ateratakoa. Eta bera, kapoa bera omentzen han ere. Handia. Bueno, Zierbena buruan, Astillero segundu batera, eta hautsi du Portuk hirugarren posturako buruka hori, San Bertolameu berriro atzean geratu. Eta hor, nabarmen, Urraxala, gero eta, zikinago bezala ikusten da, haizea mugitzen hasi delako. Honek ez die lagunduko arraunlari. Estropada polita orain, Zierbena eta Astilleroren artean. Zailkapenean 9. da Astillero, 55 puntu ditu. 12 gutxiago Zierbenak 10. Eta Zierbenako arraunlariekin ere hitz egiten egon gara, eta zer modu zabiltzat eta bar galdetuta. Nahi bezala ez, iaz baino patio gehiago badugu, teorian bintzat kuadrilla fuerteago eta bar, eta ez garari lortzen hori uretara eramaten, eta alde horretatik pixka bat gehiago espero zuten, aurten, eta lur jota ez du desango, baina, pixka bat etxita bai Zierbenako. Eta horrelakoetan, eta ni badakit, hor ere gertatu dela, baten entrenatzaileari begira, ez? Ontzia hain maila polita edo gutxienez ustez maila hobeagoa eman dezakena ikusten ez baduzu fin, beti entrenatzaileari begira. Horrek ere gusten du arrauna ez dela matematika. Gero egin behar dela eta asmatu egin behar dela. 13:28 Zierbenak, Astillerok 13:40. Hor da, bien arteko burruka. Ondo Portu, hirugarren luzean, 13:40, 11 Portugaletek, eta 6 segundu gehiago San Bertolameu. 13:40, 17. Ea orain norabideekin, atzo Hondarribiaren garaipen handi hartan, gakoa izan zen, norabide kontuak poparean, orain zer erabakitzen duen, horra aukera orain, Zierbenak du, hirugarren kalean egonik, nahi izan ezkero, horrera jotzeko. Baina hori askotan, momentuan ikusten dute patroiek. Batera edo bestera eskatzen du. Zierbenak bigarren luzean egindakoa errepikatzea nahikoa du. Bigarren luzean, jan egin dizkio Astillerori, Brankaz lortutako 4 segundu horiek, eta orain nik uste dut ari dela berriro tartea zabaltzen nahiko garbi. Bikin 2 segunduko errentarekin egin dut Ziaboga, jadanik 4 dira, eta Portu ere eusten ari da, San Bertolameuri 6 lehen, orain 7, azken luzearen hasieran. Oraintxe luzea hasita askotan esaten dugu, lehenbiziko olatu hori, eta hori garrantzitsua esaten da ez, bentaja irekitzeko bakarrik, arraunketa asentatzen, beste poxo bat ematen du, lehen balien olatu hartzak, oraintxe Astillero. Francisco Garate, Astilleroko presidentea daukat hemen, egunon. Hola, buenos días. Bueno, mejor imagen que ayer ya estáis dando, ¿verdad? Sí, yo creo que sí, creo que se está trabajando mejor y bueno, a ver si volvemos porque estamos perdiendo la distancia que teníamos antes y bueno, vamos a ver si quedamos ahí en la tanda con un puesto digno. Está plantando cara Zierbena, vemos que en los largos de vuelta además está sacando bastante renta. Sí, creo que están adaptando mejor a las circunstancias de la mar y bueno, pero es algo que tenemos que ir preparando para la cita del día 3 de septiembre. Campo de regateo más corto, ¿qué os parece esta decisión tomada por los jueces? Muy respetable porque era la mejor solución para el día de hoy. En el futuro ya se tomarán decisiones en consenso y demás, pero ahora mismo lo que hay que hacer es adaptarse a lo que nos presenta la mar y hoy creo que es la mejor solución. Mucha suerte para Astillero, gracias. Muchas gracias. Horra beraz, Garate jaunaren azalpena, bien bitartean Zierbena badoa 6-7 segundu, Astillerori, 2 Ziabogan eta orain beste 4 bat sartu dizkio, eta Portugalete ere 3. postu horretan ongi doa, goazen jarrilera ontzira!
Cambio. Astillero cae, Chavales, ¿dónde está ahora? Atento. Uribarren, mutilak animatzen. Astillero badatorrela bera. Ez dakit ba. Baina, bueno, zerbait esan behar da. Zerbait esan egin behar, orain txolatuan, eta gaur ere gidoi errepikatu egin da. Estropa erritik aurrera portu, Samertolameuren aurretik nabarmen. Jose Manuel Ortiz Zierbena, erreferentziak ematen hemen beti bezala sutzu, egunon. Egunon, ¿qué hay? Bueno, parece que estáis tomando la delantera en estos largos de vuelta, sobre todo sacando distancia con respecto a Astillero, ¿eh? Sí, el primer largo no ha sido bueno el nuestro, nos ha sacado Astillero bastante tiempo, pero bueno, hemos podido recuperar y ahí estamos peleando con ellos pues a muerte, ¿sí? Peleando en un campo de regateo distinto. Distinto, la verdad es que sí, pero bueno, vistas las olas que han entrado, podría haber supuesto un peligro el haber hecho el campo de regatas normal, ¿no? Jimeno Carpintero. ¿Acaso sería una pregunta para hacerle a Zunzunegui, pero ¿hay algún problema con Jimeno? Al contrario, además de ser un grandísimo entrenador, patrón, es una grandísima persona del club. Otra cosa es que Zierbena está muy penalizado por el tema de cupos, porque tenemos la mejor pareja de patrones del Cantábrico, sin ningún lugar a dudas. Mucha suerte para Zierbena. Muchas gracias, muy amable. Oso polita bukaera hau, Zierbena Astillero hori sei, eta olatuak hartzen ari dira biak. Orain Astillerok. Baina gero, Zierbena oso gertuko. polita. Oraintxe Zierbena hartu eta barrura. Horrekin barrura jo! Bat gorata bestea bera, aldapa bezala. 18-0 gogoratu gaur estropada eremua orotara 604 metro laburragoa dela luze bakoitzean, 150 metro gutxiago. 18-0 Zierbenarentzat eta 18-0 Astillerorentzat. Orain Portugalete, nagusitu da garbi Samertolameuren aurretik. 18 eta 25 Portugaletek. Eta orain bai Samertolameu. 23 segundu gehiago. 18 eta 37 Samertolameukoen denbora. Zierbenak garaipen ederra eta Astillero bigarren, Portugaleterentzat gaurkoak nolabait lasaitasuna emango dio arraun elkarteari. 10 puntuko diferentzia, 4 estropada falta dira, playoffeko txartela Porturentzat izango da, ikaragarrizko aldaketarik ezpa. Hori da, eta ordezkariak nahikoa esan digu, dagoneko playoffera begiratzen. Daudela, pasaden astean larun batean, estruktu edarra hartu zuten, Beiran, 2 puntu jantzizkionean Samertolameuk, baina azkeneko 3 estropadetan, ondo Portugal. Erreferentzia bera, Zierbena markatu du, 18-0 berehala bigarren txandar hemen zarautzen ikurriñaren leian, lehen kaletik Cabo, bigarrenetik San Juan, hirugarrenetik Tiran, laugarrenetik San Pedro. Orain, Merkatal aholkuak. Agurterdi berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Hemen duzue lehen txandak utzi digun sailkapena, bideo finixarekin hori zuzendu du. Eta gero, 18-0-2, erreferentzia Zierbena markatu du. Astillerok 4 gehiago, 21 Portu, 23 Samertolameu. Orain lehen kaletik Cabo, bigarrenetik San Juan, hirugarrenetik Tiran, laugarrenetik San Pedro. Eta prest daude balagontziak. Bai, pronto. Xuxen. Laura kelduta, Me gusta du. Bigarrenak, ez dakit, ez ote duen duzexeagoa edo, baina noten du zerbait aurrera xeago dela Epalia orain kaletik Tiran behar bada, baina hortxe dira. Epalia horbilu da, Kaboren gana. Bai, Kabok ematen du hor bueltaren bat edo, hor pixkan nahaztuta egian, ez? Está muy flojo, Esto... No, en la virada enganchamos, está así arriba. Vamos a enganchar. En la virada enganchamos aquí, Ahora. Está muy floja la baliza. Esto en la ciaboga enganchamos con el palote, Por momentos, cuando tensamos un poquillo, se vino arriba de todo, Bueno, esto está flojo. Tensamos un poco y se viene arriba. Chapado un poco, mira. Mira. Fíjate. Música cascarra, Bai. No, mira. Ahí lo tienes, mira. Listo. Urbildu dira, marinelak. Bai, baina mugitu egin da.
Berak esaten du, maniobra garaian, birada garaian galiziarrek esaten duten bezala, gora bera izateko arriskoa ikusten dutela. Eta bestea esan du tira ezkero, esatxatik tira ezkero, ekarri egiten dela. Ekarri ingo duela. Azke dagoela esan du. Está suelta la boya. Ea ba. Atzerapena izango dugu. Eta hau bai izan daitekela pekatu larriagoa, atzokoaren ostea. Txanda bat jokatu eta gero. Atzo erabaki hartu zuten, nesken abukatu, eta mutilekin hasi aurretik, baina orain egoera kezkagarriagoa litzateke. Ea hori egia esan itxasoak ez du astintzen, atzo bezala ez da gutxi horik ere. Lanerako ere. Eta nik uste dut hori azkarrago zuzenduko dute. Gaur lanerako ere, atzo baino erraztasun edo zailtasun gutxiago izango dituzte. Bai, nabarmen begira. Hori ondo izan bezala, patroiak izan bezala, solte zeinen erraz, ekarri dut. Oso eskertzekoa, kabokoek azaldutako jarrera eta emandako abisua. Orain, txanda hasi aurretik, hori konpontzeko aukera dago, bestela gero jokoan direla eta ziaboga garaian eta kezka puntu hori bazuen. Alfonso Díazek. Hori gaizka garbina dela uste dut. Zodiak motorari eutxiz dagoena. Gaur K-ligako estropadarik ez eta... Hau zen da Jauregi. Aitor Jauregi, arrolaria. Bai, Naxi. Nik ulertu diot, keinoarekin ondo dagoela. Jauregin, hor Zodiakean dagoen mutilari. Bai, eta esperientzia hondiko mutila dira. Baina kabokoak ere, esan dunerako zerbait ikusiko zuen. Ikusiko zuen zerbait. Ea ba. Hor kontua da, baliza horiek, Mikel, atzetik eta horretik aingurak eramaten dituzte, itsasondora, aingura astunagoa edo, aingura jartzen den, ondoko itsasoekin ere oso ezberdin izatera. Atzo esan genuen, ondoko itsaso honek azpia erabat mariatu mugitu egiten du. Nastu egiten du erabat. Eta hor, egokiena, esate baterako kontxan eta jartzen dituztenak. Antxe hormigoizko... Orlanpilo bat bota. Orlanpilo bat sartu eta beti-betirako. Edo bestela, aingurak, baina aingura astunak, baina horiek mugitzen ere, jendea behar da, Zodiak handiagoak behar dira, egietura handiagoa behar da. Eta nik uste dut gaur ere, gero galdetuko dugu, hortik etorriko dela, Behar bada bai. Arazoa. Behar bada bai. Eta atzo ere aurreneko palizia izan zen, eta justu kanpora, iparraldetik dagoen aingurak edo txikotorrek ekarri zuen arazoa. Angura askatu omentzen, baina atzoko ulergarriagoa, atzoko olatu handiaiekin eta... Eta barrurago, ondo gutxiago zegoen tokian, eta olatu handiagoa. Ea ba, lanari ekiteko moduan diren, egia esan aurten balitzekin gertatzen ari denak beste demoraldi batzutan ere gertatu izan dira, eta negu garaian demoraldia bukatu eta gero merezi du eta behar du hausnarketa sakon bat eta estrategia finko bat San Miguel Ligaren partez eta klub guztiek badakigu herri bakoitzean badaudela baldintza bereziak eta diruak eta arraun elkarteak eta udalak eta baina ligaren sinesgarritasunari begira eta ikuskizunak maila galez dezan, hori lehen zuzendu beharreko kontu bada. Hori da, hau ez da unea, orain lehiak eta bete-betean gaudelako, baina zerbait bai, hau ez baita atarramentua. Aurkezpenean esan dugu. Nojan, itxaso pixkat tokatu zen lehenbiziko aldian, begira, nola zer gertatu zen. Atzo ere bai, lehen, Euskaldunon ikuspegetik askotan, Kantabriara begiratzen genuen, betian gertatzen dira. Gipuzkoako txapelketan, ere bai. Eta hemen mutilak eta neskak, prestatzaileak, prestakuntza aldetik dena matematikoki neurtuta eta bar, atzoko bezalako atzerapenak, erlojupekoak eta bar, lehiaketak prestigioak entzen dira. Ea ba, ematen du Sacamos un poco todos. Pronto direla. Hiru trainero ari dira hurbiltzen. Kabor da lehen kalean. Bigarrengoan
San Juan, hirugarrengoan ere Tiran, eta San Pedro hurbilduko da orain, horira, baliza horira, laugarren kale. Begira ze kontzentrazioa, ze tentsio. Zerradilla eta lojo, hori hankeko parea. Bai, horiek ez dituzte aldatzen, beti biak. Vamos un poquinho a Bores. Pasaden Kaboren inguruan, pasaden urtean ikusi genuen. Eta esan ziguten, nola orujoa, estropada honetan bertan ikusi genituen edaten, eta aurten ere, egiten omen dute estropadero. Orujo txantxoa bintzat, bai. Bai, ez bezala pentsa jendeak kirolari hauek. Hor, tragoska galantak hartzen doazela ez. Puntutxo bat. Puntutxo bat. Berotasun horrekin aritzeko. Pospixkat emateko gorputzari. Ea ba. Agua pronto. San Juan dago, pixka bat atzerago. Quietos. Lemiziko kaleari atzera joateko. Bandera txuria, Erne! Atentos! Atentos! ¡Va! Andoa! ¡Duas ahí! ¡Tres ahora! ¡Duas ahí! Adoaz ba! Kabo eta San Juan barranka aurretik sartuta. Tiran, motelena irteera. 15 segundo. 20 orain. Horrentxe, balekoa. Baleko irteera. Tiran, hasiera honetan, pixka bat geratu dena. Arraunketa luzeago ere badara bila horten, eta hortik akaso. Ea ba, guazen aurkezpenekin. Kabon, Gustavo Vázquezek gaur, 3 aldaketa egite erabaki du. Hori da, bi estriborrean eta bat baborrean. Baborrean Laino kontrankean, eta estriborrean Sergio García eta Marco Antonio Silva. Eta erdiko pestainarekin. Begira oraindik, arraunketa zeharo luzatu gabe, erritmo bizi-bizian. Badakite luzea motzago izango dela eta asko kakaso arraunketa txampa luzatu egingo du. Konturatzerako balizan izango dira. Antzemango dute bai, 600 metro gutxiago, asko da, 150 metro luze bakoitzean. Pentsa, ikeragarria. Hemen Joseba Fernandezen taldea, San Juan, eta patroia aldatu du alde batetik, Ormazabal, Endika Perezen tokian, da beste 4 mutil ere bai. Hori da, 3 estriborrean, Lander de Rio espaldan, Unai Bilakorta 3. tostan, eta hankeko aldatu du, Ander Jaurri egi gaur, da estriborrankean, eta baborrean berriz, Baeneko Zabala jarri du babor espaldan, Joseba Fernandezen. Urten 3. tostan dabil Joseba. San Pedro buruan orain, bi pasaitarrak aurretik, Galiziarrak atzetik. San Pedro, Malagako estropada hartan gogoan dut, zenin ondo ateratzen da, ia urte osoan zeharrari da, horrelaxe ateratzen. Hemen Tiran, Martokon ontzian, Kanbados prestatzaileak gaur kanpoan, bere burua kanpoan utzi du, 3 aldaketa orotara, eta dantza pixkat ere bai, Ibon. Bai, 3 aldaketa bai, Kostas eta Peña estriborrean sartu eta Luzkinoz sartu du baborrean, baina hori egiteko bat, 2, 3, 4, 5, 6 postu aldatu ditu. Beraz, gizon gutxi aldatu, baina postu asko, eta horrek trenerua ez egon gortzea da karraskotan. San Juan eta San Pedro aurretik, eta Kabo orain azkena utzi bateko atzerapenarekin. Ira, San Pedrok ze pestaina txikia baino zeinen zabala jarri du. Nolakorik ez dugu ikusi den arte. Hemen Baldaren mutilak, eta San Pedron 3 aldaketa Ibon. Hori da, baborrean 2, Borja Martín eta Itz Ortiz sartu ditu, atzo lehorrean ziren, eta estriborrean berriz, estribor espalda aldatu du, oso aldaketa ohikoa, Aitor Baldak egiten duena, Daniel Fernández gaur treneruan da, eta Rañales berriz, lehorrean. Iazte ero aldaketa hori egiten du. San Juan eta San Pedro eta San Juan aurretik, Tiran batera, Kabo 2 segundura, eta bizkor Joseba Fernandezen hitzak ekarriko ditugu pantailetara. San Juan darren arraunlari eta prestatzailea, hemen duzu. Ez dela, gaur egun kirola hoia zitzen duan einean, ezin dugu nartu bakarrik kirol arlotik edo inguruko arloetatik bakarrik hasitzea, baizik eta denen ardura da pixka bat dena batea hasten jutia, ez? Eta uste ordua dela, refleksio bat egin behar da. Ja, nire zait normala iruditzen, improvisazio asko dago, eta daukagu urtean zehar denbora asko olako gauzak probatzeko, dago jende arduraduna
hortako, eta uste dut ja ordua dela jende horre behingoz pixka eta sesena adarretatik hartzea eta urtean zehar berrezko lan egitea, dena gero udan ondo juteko. 40 metro, hortxe dira, gain-gainean, San Juanek errentatxoa hori adierazten digu GPS-ak, baina parean dira. Bai, eta San Juan egin duzeit pasa egin dela ziagoan. Zabaletik hartu duela. Begira, Tiran eta San Pedro bira, Kabo irura. Eta aurrez Astillerok 4 eta 19 markatu du, San Juanek orain 4 eta 17, txanden artean diferentzia txikia. Bai, aizea normalena, gora egitea izango da. Eta nik uste dut hortik etorriko dela, eta korronteak ere bai, gura gora hazia, ez da bera bezala izaten. Maniobra ostean, San Juanek Tirani bat, Kabori 2 eta San Pedro traineru bateko atzerapenarekin. Hemen San Juan aipatu duzu Ibon, hemen maniobra. Hori pasa eginda, Zabaletik hartu du, eta nik uste dut. Hortik berriro ere, Tiran sartu egintzaio. Hala ere buruan da. Hala ere buruan da. Pasai doni baneko trainerua. Hori bai, 3 segundutan ditugu lauak, Hemen... Bai, eta begira zein doan, eta atzen alagoaren zein doan begira, Kabo, Eta olatuaren inguruan izan, atzo baino ondoko itxaz gutxiago dago, baina dagoen olatua pikoagoa da, malda gehiago du, eta beraz olatu azkarragoa da. Gaur, atzera aurrerakoak, atzo baino gehiago ikusitzakegu. Berdintasuna eta parekotasuna nagusi, txanda honetan, 2 segunduan, lau traineruak, Mario Vidal, Kabo, egunon? Hola, buenos días. Mucha igualdad, decía. Pues sí, la verdad es que estamos todos en un pañuelo. Desde San Juan a nosotros que cerramos la tanda estamos a 2 segundos. Una lucha apretada, sí. ¿Cuál va a ser la clave en esta jornada de hoy para conseguir marcar el mejor tiempo? Pues no sé, creo que los largos en popa, el 2 y el 4, pues marcará un poquito la diferencia. El que sepa manejarse bien y coger la ola, pues estará en los puestos de cabeza. Campo de regateo distinto al de ayer en una regata doble jornada. Sí, se ha tenido que acortar un poquito, pero bueno, creemos que es una decisión acertada, porque hoy mismo se puede comprobar que está muy peligroso, ¿no? En la zona que estaba ayer la línea de llegada, creemos que el comité técnico ha acertado al 100%, vamos. Mucha suerte para Cabo, gracias. Muchas gracias. Idal jauna, Kaboko burua, eta ordezkari lanak ere berak egiten ditu. Tiran eta San Juan, Tiran poparian orain hobeto luze honetan, Kabo eta San Pedro 2 segundura, ez da ezer. Orain dikarau dena zabal-zabali du. Hori ez da ezerre, hemen zarautzen, Eta Tiran bai, baina Tiran eskerrera etorri da, San Pedro ere bai, eskerrera estriborrera zanen duke, eta orain, balizaren bila joateko, Tiranek eta San Pedro, San Juanek baino metro gehiago egin beharko dituzte. Olatu gainean, Tiran, Mira. Olatu gainean Tiran. Horda, Mardo kontraineruaren branka. Segundutxo bat San Juani, orain. Vamos, Tiran, por favor, Ahora solo Tiran. Orain San Juan, Kabo, lauko atzerapenarekin ere ibili da, orain olatu hartu eta begira, 2. Eta hemendik eta ziago gara, olatu oraindik ere, beste bat, Kabo. Biziago izango dute. Orain Kabo, Tiran aurretik baino, Tiran ez zuzendu egin beharko du, Balizaren bila joateko metro gehiago inberritu. Uste dut txanda hau benetan polita eta orekatu izango dela, Gora bera handiak eta tarte oso txikiak. Olatua zeni etortzen zaio orain. Argi Kabo. Berreun dio, patroia. San Juan Zuluan orain. San Pedro bera ere, laugarren kale hartatik hortxe da, treniru batean. Bai. Ea ba, nola moldatzen diren ziabogan baita ere, oso garantzitsua. Orentxe San Juanek, Orentxe San Juanek. Son más, Tiran, San Juan eta Kabo, 2 segundutan eta beste bat galduta San Pedro. Hor dira. Argia, begira San Juan. San Juanek orentxe olatua. Hemen erreferentzia, 8 eta 57 Astillerok markatu du, lan erditan. Tiran aurretik hasi da,
Zortzi eta berrogeita amaika, hobetzen, lehen txandako denborak. Ateratzen ere tiran aurretik. 2 segundutan hortxe denak. Eta txanda honetako lau traineruak, lehen txandakoak baino bizkorrago. Motelena Kabo eta San Pedro, 8:43, Astillerok baino lau azkarrago. Orain tiran buruan Brancas, San Juan eta Kabo parean, ia, segundu batean, San Pedro 2-3ko atzerapenarekin. Eta San Pedro gaur oso txukun, atzo asko galdu zuen, denbora asko galdu zuen, baina gaur nik uste dut, beste itxura bat ematen ari dela. Ea orain, San Pedro ea Libia, bigarren estropada erdian, nola moldatzen den. Hasta atrás! Ahí batzea! Ahí bai! Eta Miguel tiran, San Juan eta Kabo, normalean, hirurek estropada bukaerak oso onak egiten dituzte. San Pedro lehenbizi estropada hasierak egiten ditu. Bueno, dizira gehiagokoak, baina tiran, Kabo eta San Juan, estropadak oso ondo bukatzen dituzten 3 talde dira. Aldeak ez dira haunditu, 3 segunduan lau traineruak, Jose Manuel Oiarbide, egunon? Egunon. Bueno, berdintasuna, paregotasuna nagusi gaurko bigarren txanda honetan, Bai, bai, ikusten da, 3 segundu, 2 segundu tartean dago elabak, eta bueno, oso paregotasuna handia ikusten da, eta berola bukatzen da nahu. Libiak atzo baino itxiroa hobeagoa ematen du, momentuz bai behintzat. Bai, atzo uste dut, nik ikusi nuen ez zuten estropa hona egin, egualdi jarrakoa zeon, eta gar bastante mejoratu dute. Bigarren, luze honetan, 3. Nahiko itxura hobea eman da, bueltatuko zarete, eta ikusten ari gara, hori, 4 segundu galduta, baina asko ez dela gaurko estropadaren hori erreparatuta, Ez, olatu bat da hori, olatu bat ondo hartzia, ez hartzia, 4 segunduak hor olatu batia jute zaizkizko. Eta denei galdetzen ari naizena, estropadaren hau berria aldatu behar izan dela zeiritzi. Bueno, aldatu behar izan du da, zirkustantzian gatik, ez da, batzu ikustatuko zaile beste aiez, baina, bueno, hola tokatu dat ez da beste zeinik. Sorte hon Libiarentza. Bale, eskarrik asko. Kabo buruan nahi adanik. Kabo atzetik aurrera ibiltzen den Arraun elkartea. Hala ere tartea txikia dira, orain begira, 2 galiziarrak aurretik. Lehen, 2 pasaitarrak ibili dira aurretik. Hori da, orain San Pedro nentzat, oso komprometitua. 3 segundan ibili dira, orain 5, eta beti dioguna. Soka askotan horreteten da, 5, 6 segunduan, behin 2 traineru galtzen direnean, akabo askotan. Aitzea, pixka bat igo da, 10 kilometro. Ernesto, aguántame esto. Ea, San Pedro nola uzten dion, eta San Juanek ere bai, Horrezko txandan dabilen taldea, orain, atzetik Arraun egitea ere arte bat izaten da, eta... Hala ere, bigarren txandako lau hauek, lehen txandako onena baino azkarrago, Pasela bat ake. Barene! Ahora! 2 galiziarrak, nor baino nor. Halaxe, San Juanek 2 galdu ditu, San Pedro 4-5. Acaba! Tiranek ere izango du gogoa. Hor Galiziako txapelketan gertatu zen ura. Arantza ura ateratzekoa, eta... Tiran 6garrena da zelkapenean, 84 puntu, Kabok 2 gutxiago. Baina, Igonek orain azpimarratu bezala, Galiziako txapelketan 3 luze aurretik egin zituen Tiranek, eta azkenengoan Kabok bandera eraman. Hori da. Azeleraila gailuari beste buelta erdi bat eman da. Zoragarria ikusiko dugu. 4. luzea. Luze honetan Galiziarrak ari dira nagusitzen. Eta begira patroiak, akaba, bukatu. Patroiek gehienetan errepikatzen duten. Goazen Kabokoekin orain. Ahora! Bai Ernesto maiz hostia! Ahora! Acaba! Sigue largo! ¡Vamos! ¡Sigue! ¡Equipo! ¡Sigue! ¡Sigue bloque! ¡Sigue Toño! Atento, sigue moito, por favor! Baliza gainean dute Jaun Andreo. 20 metro, hor dira. Pasa eginda, nabarmen. Bai. Pasa eginda, nabarmen. Ia traineru bete. Eta 27, ea horrein buelta. Zer den, luze osoko lana. Eman Juan 3 minutuan eta baliza daliatu. Patroia pasa eta gau. Zerbenak 13 eta 18 egin du, begira ze diferentzia. Hala ere,
buruan da eta 2 segunduko errentarekin Kabo. Kabok tirani 2, San Juan ilau, San Pedro hori asko, 9, 3 traineru. Hori da, eta barrura lehen oso ondo etorri da. Kabo, eta orain, hau ere, itxura ona hartzen ari da gorrientzat. Baina hemen olatua nahikoa da, San Juanik oraindik estropadan ikusten du. Ahora! ¡Vamos, chavales! Ahora, Rebalarco! Rebalarco, vámonos de esta. San Juan eta San Pedro gehien galduta, atzetik, baina edonolare, denbora asko ez da, olatu bakar bat izan daiteke, ez da? Xabier Arraraz, egunon berriz ere. Egunon berriz, bai. Bai, batzu diozun bezala, olatu bat izan daiteke. Tirane ondu da burrukan gukin eta guain Kabo zartu zego. Bueno, hemen lau olatu hartzen balin baitezu, segundu gutxi horiek erreuperatu ditzazkezu, orduan. Burrukatu inbera dugu, aber, harrapatzen ditugun horiek. Zenbuzko itxura ikusten nahi zara zure mutilek ematen dutena bigarren txanda honetan? Bai, bigarren horrezko txandatik erori geha, bine, ikustezu nolako burruka dauden besteak, Galiziarrak, Kabok eta Tiraneko zo indartxu daude baita ere. Eta, burruka hortxe dago, baina, oso alde motza da eta burrukatu egin behar da, bukaraino. Eta olatuak dauzkagun, arronkera polita ikusten zaie, eta, errekuperatzeri badaukagun. Aldeak txikitzen, begira? Ba, hori da, 3 segundu txo, traineru bat bestik ez da, eta olatu hon bat hartuta, murriztu daiteke. Sorte hon. Eskarrik asko zuei. Ea ba, Zazpire honda 50 metro dituzte, olatu horiek hartzeko. Hori da, olatuan hor kartu, hor 3 segundu egiten dut dantza GPS-ak, aurrera edo atzera. Gehienak, estriborrera jo dute, olatuak ala markatzen du, atzo beste aldera, atzoan kanpo amintzat, ondarri biak, aurrera gozuen gaurtenak estriborrera. Kabo lehen kaletik, San Juan bigarrenetik, Tiran 3. Begira konparaketan, San Pedro, orain atzerapenarekin doa, 8 segunduko atzerapenarekin, eta hala ere, aurreko txandako garailearen denboratan. Bukaera ikusiko dugu, Kabo eta Tiran artean. Bai, noski. Kabo Tiran, Kabo, leia benetan polita eta estua, Suso Núñez Tiran, egunon. Egunon. Bueno, decía que entre los dos gallegos estáis dando un espectáculo aquí en Aguas de Zarauz, Sí, seguimos con nuestra línea de luchar uno contra el otro y bueno, por lo menos hoy se está viendo una tanda muy bonita, muy igualada y bueno, a ver quién consigue meter la prueba, ¿no? De momento con ventaja en la clasificación general para vosotros. Sí, pero bueno, son 2 puntos, eso no es nada y aún quedan muchas regatas por delante. Y en la regata de hoy, por ejemplo, fíjate, habéis cogido ahora la delantera, pero estáis a nada, una ola. Sí, bueno, aquí una ola te puede poner delante o te puede dejar detrás, es decir, estamos haciendo buena regata, estamos contentos con los 2 días, ayer hemos fallado un poquito en el último largo, pero bueno, queríamos mar y ahora que lo tenemos que demostrar que sabemos remar en él. Dejamos ver el final de regata, gracias, Oso, suerte. Gracias a vosotros. Txanda Galiziarrentzat izango dela dirudi, San Juan hurbildu da, baina orain atzera, San Pedro ere bai, Galiziarren arteko burruka. Ikusgarria, eta ea naturak zein ematen dion, Olatua momentua behar du, bukaeran, zein tokatzen zaio. Bueno, naturak eta... Bakero egin behar da, bai, oski. Orain, Tiran, Kabo orain txebera, behira Kabo, orain txe Kabo. 180 metro! Oan biak zuloan. Tiran, Kabo, Tiran, atzetik 2 pasaitarrak, San Juan 3, San Pedro 4. Tiranek hartu du orain. Argi dago 18tik bera datozela. Eta Kabok orain. Ea ba, Tiranek errentatxoa badu. Bueno, orain Kabok. 3 tosta, hortzek iztutu, eutxi, txampa bizia. Bueno. Tiran! Kabo, bigarren. Eta hemen dator orain San Juan. San Pedro ere estutzen, San Juan eta San Pedro. Oso polita txanda hau. Zoragarria eta 0 kaletik, Begira taulan zer dugun ikusentzuleok. Tiranek 17:53, Kabok 17:54, Zierbenak 18:04 eta bideo finishak orain dantzan jarriko ditu hemen, puntu garrantzitsua, San Juanek 18:04, San Pedrok 18:04. Begira, Zierben, atartean sartu. Ara, Zierbenaren krono hori. Hori errepasatu egin behar da. Garbi, Tiranek markatu du referentzia. 17:53. Kabori segundu bat sartu dio bukaera horretan.
Hemen dira kaboko gorriak. Iragarkietaragoaz jaun Andreok bizkor, epailek bideo finiša aztertzeko minutu pare bat beharko dute eta berehala, Orezko txanda lehen kaletik Kaiku, bigarrenetik Orio, hirugarrenetik Urdaibai, laugarrenetik Hondarribiak, gogoratu Hondarribiak, 18 segunduko altxorra duela Ikurriñari begira. Agurterdi berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Orezko txandaren atarian gara, egun historikoa izango da gaurko Hondarribiarentzat, atzoko errenta hori handia da eta hori babesten badute, lehen aldiz irabaziko dute Zarauzko Ikurriña. 38. edizioa da gizonezkoen mailan eta Oriok 10 garaipen ditu, palmaresean San Pedrok eta Kaikuk 5, Santurtzik 4, Hondarribiak hau falta du eta oso eskura dute. Azkenean begira Tiranena erreferentzia, Kabo 2 San Juan kokatu dute, 3 Zierbena eta San Pedroren aurretik, bideo finiša aztertu eta gero. Lehen kaletik Kaiku, bigarrenetik Orio, 3. Urdaibai, 4. favorito nagusia Hondarribia. Lau handiak, Liga hasieran favoritotzat jotzen genituen laurak, nor baino nor. Ea ba. Bandera txuria gora. Guantxe. Gorria, bai! Abiatu dira. Arazorik gabe, ia 20 segundu bete eta... Pare-parean. Laua pare-parean. Urdaibaik orain agian tostaren magalduta. 19, 20. Baleko irtera. Ea ba. Haze txistu eramago duten lehenbiziko luzio honetan. Bai, gainera gaur seguru entrenatzaileen aginduak eta estropada eremua laburragoa gogoratu, berandu heldu diren ikusentzuleentzat berriro esango dugu. Gaur estropada eremua laburtu egin dutela, atzo olatu handiek balizak dantzan jarri zituzten irterako lehenengoa batipat eta laugarrengoa ere bai. Eta Gaba sarturiko erabakia izan da estropada eremua, orain dela urte pare bat hemen Euskolabel bandera indako tokira eramatea, irtera eta helmuga, eta kanpoko baliza mugitzeko demorarik ez, eta 150 metro laburrago luze bakoitza, mutilentzat beraz, zehazki 604 metro gutxiago eta kronoak aztertzen badituzue, horregaitik, tiran 18tik bera. Bueno, Hondarribia jadanik buru hartuta, segundutxo bat 3 aurkariei, hemen Orioren aurkezpenarekin ari gara hori. Bi aldaketa egin da, gaur Andoni Peña eta Odei Arrizabalaga, lanerako eta Milarez eta Etxebeste Igildoarra lehorrean. Leno Kaikuren aurkezpena ikusita, esan behar hor Jose Luis Kortak hankekoak aldatu ditula, dantza ere bai 3 aldaketa Kaiku. 3 aldaketa, Hernando Ruiz eta Esteban Barrura, baino hori egiteko dantza handi samarra eta beste hankekoak aldatu, eta hor Leandro Salbaino eta Adrián González, hankeko lanetan dira. Hondarribia, Urdaibai eta Orio, hortxe parean Kaiku ere bai, Kaiku segundutxuren bat atzeratuta, hemen Bermeotarrak eta Salsamendik bai, aldaketak gehiago gaur, 5 aldaketa, ez ditu normalean hainbeste egiten, Jonek estriborrean bi, Silea Bibez eta Salvador, lanerako eta baborrean, Iñaki Goikoetxea espaldan, Peña eta Zelarra 5. tostan, eta Javi Polo kontrankean. Eta Banoren Beke, eta Ojeda, Persait, eta lehorrean da Nendorru ere bai, Mikel. Bai. Aldaketa asko gaur Jonek. Bueno, banderari begira, bigarren postuan sartu ziren atzo, hor dira, 14 puntura, Hondarribiaren atzetik zelkapen nagusian, baina atzoko errenta oso aipagarria gaurko itsasoaren baldintzak ikusita gainera. Hemen Hondarribia, favorito nagusia posik da Munarriz, eta lau aldaketa egin ditu hor baina noze. Hemen ikusten dugun mutila, Oser Zaldai, estriborrankean jarri du, Iker Maria Eskurrena ere bai, eta baborrean berriz, 3. tostan Peña Tegiazu, eta espalda baborrean, Iñaki González. Hay que rematar un golpe. Egiaz esaten duen, presaka doazela. Orio buruan, Orio Urdaibairi bat, Hondarribi eta Kaikuri 2. Orio, ondo ateratzen denean, estropa egiten du eta. Ea ba,
Gonzalo Carrioren hitzak ekarriko ditugu pantailetara, Hondarribiko aurrekalaria. Bueno, atzoko bazakit saia zegoen lehenengo gauza atzo lehenengo una zenik eta zegoen itxasokin taulatukin ustez oso zegoen baliza jartzia. Orduan kontrarloja egitea asmatu genuen hortan. Gero estropan buruz, ne ustez asmatu genuen bai kanpa eta bai barrura eta emaitza hor dago. Bueno, atzoko atzo eta gaur beste egun bat, orduan gaurko ikusi behar. Estrategia atzoko iguala, jun estropa irabaztera eta hortikan aurrea emaitza ondoren ikusiko guze gertatzen den. Egia esanez abantaila ona da, baina ez gaitu fiatu behar. Izan ditugu olako abantaiak eta gero bandera galdu eta gaina hemen orduan ne ustez burua hotz eta hankalurrean izan behar ditugu. Oriok 4:16 eta San Juanek lehen 4:17. Segundu batean dira 3 traineru eta Kaiku bitin bate atzera xeago. Orio, Hondarribi Urdaibai orain, lehen San Juanek markaturiko denboraren bueltan, Kaiku 4:19arekin. Begira aurrekalaria, Kaikukoa. Gaur aurrekalaria ere aldatu du, Palazuelos da gaur. Eta aldatuz, eta ea orain, lehenbiziko olatuetan. Hondarribiak iruditu zait, ziaboga segurutik jodula, pixka bat zabaltxeago. Hondarribiak ikurrinari begira, gaur ez du arrisku berezirik oso errenta handia lortu zuelako atzo. Hori kudeatzea, ez? Nolabait emakumeen lehian San Juanek egindakoa, ez da, Euskotren Liga. Bai, hauek segurutik joko dute. Eta txanda honetan denbora gehien galduta, Kaiku dugu, naiz eta 4-5 segunduan dauden traineru guztiak horrezko txanda honetan, Pedro Maria Bando egunon. Egunon. Aldaketa ugari, nioen bezala, noiz ikusiko dugu Kaiku irabazten? Bueno, bai merda alde batetik bai traineroa postu denak eta noiz horra Josulik ez dakit asmatuko iniko duen edo ez, oin poparien ikusi merdoia atzo baino errekuperatzen dugun. Baina nik uste ikusirik hor helburu nola dagoen lehenengo txanda hor beste nagusien artean hor ibiltzea, probatu inbertzan bai hankekoa, bai postuanak aldatu. Hondarribiak atzo markatutako denbora horri buelta ematea zaila da, baina esperantzarekin etorri zarete, Pedro? Ez, inolako durai bari ez dago gaur, itxaso nola dagoen atzoko uste dute Hondarribi batera nahiko gertu dekoela, eta ikusi hor bere gaur momentu enten borrokan zabilela hor segundo berdinean, nik uste dut hortak guk aukera oso gutxi dauzela. Eta gainera estropada ere mugak metro gutxiago izan da, ezta? Bai, serio metro gutxiago eta, pena bada holako nik uste dut Gipuzkoako estropada ere mua honetariko edo hien honena dala eta, halako estropada 17 minutukoa. Sorte hon, eskerrik asko. Eskerrik asko. Hor daba Hondarribi, hori joren parera etorrita. Kaiku ere atzerago ibili da? Bai, ibili da. Urdaibai ere ez dute urruti eta polita doa. Ointxe Hondarribi olatuan. Hondarribi Orio, Hondarribi. Urdaibai bira. Eta Kaiku ere rekuperatzeko gogoarekin. Hala ere bi traineru dira, Gipuzkoaren artean ematen du dagoela hemen lehia. Oraingo. Urdaibai ere hortxe da, Eta hemen beti dioguna. Olatu berari, zen epala gehiago jo, harek aukera izango du, kontrariori olatu bat zartzeko. Oraintxe, Joseba Amunarrizek minutua esan die mutile. Estropada buruan, Hondarribi orain, txe. 7 minutu eta 40 orain. 10 minutuko lana du Hondarribiak garaipen historiko bat lortzeko. Atzo ere, baborrera gozuen, barrura eta gaur aukera hori ere izango du, laugarren kaletik nahi badu, 5. gora jotzeko ere. Horein, gaur, barrura etorri dira, zero kalera eta bat. Ezberdina da, ez du zer ikusirik atzoko balditzekin. Horein trainerua sartu die biei. Hor Begira Kaikuk, solatu hartu duen. Ederra. Ikeragarri hartu du Kaikuk. Haundilla. Kaikuk ikeragarri hartu du. Ea orain. Bai.
Baina orain zuloan. Orain hortxe. Laurak zuloan. Beste baten zain orain. Baina aurrenekoa kaikuri etorreko zaio, Ondarribik hori bi. Argi. Ea orain. Beira, olatu honi. Zer gertatzen da? Bermeok hartu du. Bai, Ondarribia ere zuloan. Ze polita. Zuloan, zoragarria. Ze polita, jaun Andreo. Ea orain. Pasatzeko arriskua. Hori pasaio. Bai, redondori. Hori da. Ai. Bai, olatua hori jori. Arraunagi ez, hor ikusiko du horretik gabenea. Karo. Asmatu beharra dago hor. Karo. Ondarribi aurretik irten da, garbi. Irakoitz maldizioka olatua jokatu neri txarrenean tokatu. Zortzi eta hogeita mezortzi. Ondarribi eta Urdaibai, hori zortzi eta berrogeita bat, Kaikuri zortzi eta berrogeita bost, orain Ondarribik Urdaibairi ontzi bat iru, hori oseira, Kaiku zortzira, hemen hori jotarra. Karo, Irakoitz, horra ezpitik entzuten dugu. Azerre. Uneri txarrenean eta nik uste dut, Miguel, olatu aldi ere seria orduntxe tokatu dela. Alaxe, tokatu daba. Ikusgarria bai, baina balizaren iaia gainean. Gainean, horren aurka, zer dago ezer egiterik, olatua treneru bat horrela hartzen duenean eta ezin da olaturik gutxi. Irakoitz Aserre eta hemen aldamenean Iñaki Arostegi, egunon berriz ere. Bai, egunon. Bigarren luzea ondo zijoan, baina naturak hori dakar baita ere, ez da? Pasa itia, ziabogan. Bai, bigarren luzea bakarrik ez, estropada uste bikaina egiten ari gala. Eta, gaur ere ziabogan hor olatu bat okatu zaigu, egia zan popare ondo getozti, baina, engertatu itea olakok, eta, berriz ari uste estropan sartuta guazela 6-7 segundutan, betiko irugaren luzonetan segundu bat edo bi edo jateko gaigean eta berriz estropadan sartzeko. Aldeak ez dira sona barmenak egia esan eta edozer gauza gertatu daiteke, hala ere badirudi bandera nahiko bideratuta dagoela ezta. Bai, bandera gure aldetik behitzat atzoia golpe gogorra josi duten, baina gaur berriz etorri hori, estropa honaiteko goguakin, buru altxa, azkenen kirola hori handiek hori erakutzi garute, eroritzen dienen buru altxa eta aurrera jarraitzea, asmo horrekin etorria eta uste dut estropa honaiten ari gala, baina, nola bukatzen den. Hortxe ikusten ari gara berriz ere maniobra ez da eta nola pasa inden San Nikolas ontzia. Bai, aurrekalai uste eta arrauna adein dio azkeneko momentun eta, gertatzea olagok eta aurrera jarraitu behar. Animo, sorteo, eskerrik asko. Venga, eskerrik asko. Horta hori azkena orain aurretik Ondarribia estropada egiten ari da. Atzo honenak eta gaur ere hori errekuperatu eta konfirmatu nahi dute Ondarribiarrek. Irabazi, behingoz, Zarauzko Ikurriña eta bi estropadetan azkarrenak izan da. Eta Munarriz banan animatuz mutila. Equipo! Ea zer dio. 10 minutos se ahoga con cuchillo. Lehen bezala, libre patada. 10 zentimetro bukatza beno. Shot! Ostikoa, alegianketako lana eskatzen du. 5 segundo horretik. Kaiku zerbait errekuperatu da, Hori azkena da orain, Kaiku hirugarren. Urdaibai 4 segunduko atzerapenarekin. Ondarribian nagusi! Txanda irabazineko dute. Eta lehen hori ziaboga ipatu dugu. Eta olatua tokatu bai. Baina hori guztu dute urko hori zerbait gertatu edo ez duela asmatu. Pero para acabar para disfrutar de un golpe de pierna. Hemen Ondarribia. Guazen, ontzira. ¡Hey! ¡Guazen equipo! ¡Ori! Cabeza que hay que volver. ¡Seigone! ¡Vente, Brune! Minuto bat aboga. Urua eskatuz, alegia zerbait usteko ere bai. Ziaboga ona, azkala eta segurua. Eno ziaboño arraune. Segurua, batez ere segurua. Horixe pasa behar dute. Ziaboga pasa ezkero. Atzoko 18 eta gaurko 6. 24 segundu dira. Horrela garrizko abantaila du. Arazorik handiena, ziaboan kateatu edo lako zebat, eta berak esan du. Ziaboa segurutik. Ez du bat ere arriskatuko Joseba. Ezan gabe ere, karri honek. Bai. Egingo du hori ondo, baina patroia berea. Bai. Gero larri bili, hauek aurrere, laugarren kaldeari euste. Sigale! Atento, Txalo! Oso dotore, abisua, Txalo karri honi. Guase!
Oinolako arazorik gabe. 13 eta 11. Kaborena begira non geratu den. Hirugarren luzean puskatu egin Hondarribiak, Mikel? Bai. Parean ziren, Hondarribi eta Urdaibai, bigarren ziadogan lan erditan. Zortzi segundo. Eta orain, 13 eta 11 Hondarribiak, Urdaibaik 13 eta 19. Kaikuk 13 eta 21, Oriok 13 eta 23, Orio aurreko txandako garailea baino, kabo baino, lau azkarrago. Hori bai, maniobra ostean, Urdaibaik olaturen bat hartu du, Laura gutxitu da errenta. Hondarribik Urdaibairi, lau orain. Eta txanda oraindik biziri dago, Txanda, pentsa, nola ebilien aurten poparian, nagusi. Begira horrek kalaria orentxe. Harrapatu dugu ba, arrauna alderik alde aldatuz. Hor da! Ikurriña du helburu Hondarribiak. Ederkiari da, ez bakarrik hori kudeatzen baizik eta gaur estropada ederra egite. Hemen Bermeotarra. Hirugarren kaletik, Hondarribia lautik, ez zait iruditzen, Hondarribiak estriborrera joko duen. Zait iruditzen, segurutik joko dut, erabat. Urdaibai aldea jateko gogoz, Azer Beitiar, egunon? Egunon. Bueno, 5 segundura orain, Badirudi goza ezaudetela, baina alare bandera nahiko bideratuta dago. Bai, nik uste dute atzoia nahiko bideratuta geratu zenela. Ez du asmatu atzo olatutan, bai, bueno, de momento txapelak endu bide da Hondarribi de momento nagosi da. Aldaketa batzuk bai egin ditu Salsamendi entrenatzaileak gaurkoan, Bai, uste dute 5 aldaketa intzuzela gaur traineruen. Asmoa, zein zan, Hondarribiri aurre egitea? Bueno, jakintzu penaz ongo dala, porque atzo ja posiblea guztizek ize galdu intzuzten, gaur itxosue apurtzu eta hobi hau da 18 segundu kenduti Hondarribiri aurten oso gatza dau ligen. Eta askoz gehiago 600 metro gutxiagoko estropada eremu batean, ez da? Bai, ala da. Ize 3 minutoko kendu itzen da, Berton estropadan 3 minutu asko da. Bueno, sorte honen nola ere, eskerrik asko. Bai, zueri. Da, bai gudote zan, gaur San Rokitan Bermion ondo ospatuteko talan. Ja ba, horrela den, eskerrik asko. Alagur. Hondarribia horrari da, kaleari eusten, eta errenta kudeatzen. Bi traineru berriro, hortxe, Laura urbildu da Urdaibai, 5, 6, Kaiku bederatzira Orio 11. Urdaibai 4 segundora, orain olatua behar du, Bermeoko taldeak. Ikurriña Hondarribiaren zada, jaun Andreok! 28. edizio honetan, lehen aldiz Hondarribiak eramango du etxera, Zarauzko Ikurriña. Begira Urdaibai eta Kaikuren artekoa ere, oraintxe 2 segundoan. Eta Kaiku lehen hartu du, hemen hartu du olatua, Oso estropada politari gara ikusten. Estropada gozez, amaitu behar dugu eguna, Igor. Bai, jarraitu genuke hola poparian ikusiz. Bueno, urrengoa Hondarribian izango da, datorren larun batean. Ederra hori ere. Bai. Tapat baino gehiago joango da, liderari etxean hortzak erakustera. Pentsa. Eta Hondarribia 4. kaletiz hartuko da. Zenpa gustatzen zaien kalea mantentza, azkeneko luzean. Gustatu edo, askotan erabakitzen dute begira. Bakoitza bere kaletik. Kaiku atzetik aurrera. Ikeragarri azkar dator orain ere, Kaiku. Bera azkarrena 4. luze honetan. Momentuz. Zurina gazpitik entzuten dugu, gozatzen. Bueno, datorrenari begira, demoraldia badoa, baina datorrenari begira. Oso garrantzitsua. Poparian hemen ongi joateak asko balio du. Bai, eta bigarren jarri da Kaiku, Bigarren jarri da Kaiku eta errekuperatzen. Lehenbiziko kale honetatik. Ea ba, Hondarribiak du errenta. 5 segundu Kaiku eta Urdaibairi, Orio 14. Orio atzean geratu da orain. Anda Hondarribia! Hondarribiaren Ikurriña! Eta 2 egunetan garaipena! Bai Hondarribia! Zorionak Ama Guadalupekoa! Kaiku bigarren! Urdaibai 3. Eta hemen dator orain Orio! Lehen kalera etorri da... Estriborrera Orio! Bai Orio! Zorionak Hondarribia! Garaipen historikoa hemen kostata, baina 38. heldu da Ikurriña Hondarribiarentzat, eta gainera 2 egunetan nagusitu dira, erlojupekoan lerrokatuta, hor dira mutilak,
oso estropada polita ikusi dugu eta garaipena handia Hondarribiak. 17 eta 35, bigarren Kaiku, bideo finitxak zehaztuko du zenbat eunen izan diren, baina garbi ikusi dugu Kaiku Urdaibairen aurretik, hemen da. Hortxe, garbi. Ez dago zalantzarik hor. Laugarren Orio eta gero Tiran. Aurrera Hondarribiarekin, Sara? Pozik, daukagu hemen Frantziz González Txabarri egunon. Egunon. Eta zoriona. Eskerrik asko. Beno, 38 bandera jokatu dira hemen, lehen da bizikoa zeuentzako, Bai, ala da, gaur nik uste dut poza bikoitza dela, alde batetik zailkapen orokorrerako beste koska bat egin dugu, eta, bueno, bandera hau lehenengo aldiz irabazi ere, bueno, poza handia. Bandera lehen bizikoz irabazi duzue, baina gainera 2 egunetan txanda irabaziz. Bai, ala da, nik uste dut asteburu honetan nagusitasuna erakutsi dugula, 2 egunetan, atzo diferentzia handiak atereaz, eta gaur ere, bueno, hasieratik hor egon gera borrukan, eta lortu dugu txanda irabaztea ere. Aspaldiko partez edo, Oiarrek osatutako txanda ikusi dugu, Oiarrek Kaiku sartuta edo nola ere, lehia oso polita ikusi dugu. Bai, egia esan gaur aukere esan dugu, laua lerroan jartzean, eta laua, bueno, estropada parekatua ikusi dugu, eta, bueno, polita ikuslentzat eta guretzat ere. Nola ospatuko duzue, garaipen hau? Bueno, gaur beti bezala banderak irabazten direnean harrera izango dugu Hondarribin, gainera atzo ere gure bigarren trenerak garaipena lortu zuen, orduan, bueno, asteburu borobila izan da gure. Beste puntutxu bajan dio Hondarribiabek Kastrori, Bai, hala da, eta, bueno, gure esku dago hor ere lidertzan borroka egitea. Beno, eta datorren astean, Hondarribian, bandera. Bai, hala da, beste estropada berezi bat, azkeneko asteburu hauetan estropada bereziz beteta dago denboraldia, eta hor ere saiatuko gara paper txukuna egiten. Segi gozatzera, Frantzi, zorionak. Bale, eskerrik asko. Zorionak Hondarribiarrei, 2 egunetan garaipena, guazen denbora horiek errepasatzera, Hondarribiak ikaragarrizko erakustaldia mandu hemen Zarautzen, eta, bueno, baditugu 8-9 minutu, azkar egiten duten maillot eta sari banaketa hori, eta bandera. Hondarribiak bandera, Mikel. Hori da. Gizon hotza da, baina gaur haze irrifarra zeuka. Begira ala ere dato hau, laugarren luzean, Kaiku azkarrena, Hondarribia laugarren, bigarren Urdaibai, 3. Tiran. Hemen zailkapenak. Bigarren jardunaldikoa, Hondarribiak 17 eta 35, Kaiku bigarren, 3. Urdaibai, eunenekoak, bi hauen artean. Laugarren Orio. Gero Tiran, Cabo, San Juan, Zierbena, San Pedro Astillero, Portugalete eta San Bertolameu. Ikus dezagun Zarauzko ikurrinari begira batuketa. Garaipen historikoa Hondarribiarentzat hemen Zarauzko 38. ikurrin irabazi dute, lehenengo aldiz jarri dute haien izena palmaresean. Hondarribiak Urdaibairi 23, Kaikuri 29, Oriori 54, gero Cabo, San Juan, Tiran, San Pedro, Zierbena, Portugalete, Astillero eta San Bertolameu. Azter dezagun orain zailkapen nagusia, puntu batuketak eginda, koska gora baitoa, 16. Hondarribiak 9 jardunaldi irabazi ditu, 8 ikurrina, Zarautzen 2 jardunalditan ikurrina bakarra delako. 148 puntu Hondarribiak, Urdaibaik 132 denboraldian zehar izandako tarterik handiena Ibon. 6 estropada faltan. Oriok 118, Kaiku sendotu da laugarren tokian, 106, San Juanek 89, Tiran eta Kaboren artean 3 puntu, hori oraindik zabalik dago, Galiziaren arteko nagusitasuna. 8. San Pedrok 82, Astillerok 58, Zierbenak 58, Portugaletek 10 puntuko errenta San Bertolameuren aurretik, eta hauentzat 4 estropada bakarrik falta dira. Bueno, patroien zailkapenean, Irakoitz Etxeberriak 17 puntu. Gaur, Gorka Aranberrik 3 bildu ditu eta zailkapenean 10ekin kokatu da. Ormazabal eta Endika Perezek 10, Zurinagak ere 10.
gaur Amunarrizi 2 eman dizkiote, Amunarriz 8 punturekin da, eta Jakobo Gaio Meirako patroiari puntu 1 eman diote gaurko honetan. Zenbakiei errepasoa eman diegu, ondorioak gaurko garaipen historikoaz aparte, Hondarribiak erraldoiaren pausua eman duela asteburu honetan San Miguel Liga irabazteko. Pentsa, urteko diferentziarik handina, 16 puntu ditu Urdaibarekiko, eta esan dezagu, Zarautz pasata, kontuak goitik eta abetik, Mikel, argi zamar edo oso argi ditugula, oraindik 4 estropada falta dira, playoffaren aurretik, gero beste bi, estropada jokatu egin behar dira, baina goitik eta abetik gauzak oso bideratuak ikusten dira eta oso argi. Irakoitz Etxeberriarentzat patroirik onenaren elastikoa, hortxe da, Lakaixaren elastikoa, Irakoitz Etxeberria sailkapen honetan altxorre ederra du. Oain horko puntu pare bat, posik aldatuko lituzke Irakoitzek, dozena bat segunduren truke ez da, Ibon? Seguru, eta patroiaren sailkapenean, gaur Gorka Aranberrik, 3, eta Joseba Amunarriz ere, pixkanaka, badator, lau jardunalditan, 4 edo 5 jardunalditan, 8 puntu, bildu ditu, hasierania bat bera ere ez, eta, ea hori ere, nola geratzen zaigun. Hori jotarra badoaz, eta Hondarribia hurbilduko da orain, eta irudi horrekin eman nahi diogu amaiera gaurko transmisioari Jaun Andreok. Euskal Herrian festa galde guztietan baita Zarautzen ere, arratsaldean pelota emanaldi bikaina duzue, Euskal Telebistaren bidez bertati bertara ikusteko, Zarauzko torneoaren finala handia. Eta hortxe datoz Hondarribiarrak. Arantze historiko atera dute, atzore aipatu genuen, eta Gontzalo Carrionek ere esan dugu, 2006an, zer gertatu zen azken unean, banderari gabe nola geratu ziren, dauxe falta zuten, eta behon deiela, Hondarribiarrei. Adoaba, Joseba Amunarriz. Eta 13 estropadetatik 9 irabazita ligan. Hori da. Nagusitasuna ikeragarri izango da hori. Ikaragarria. Gero zalantza edo, hitz egin da, poparean kostatzen zaiola, asteburu bakarrean begira. Astebururen bat izan dute horrela, zalantza hori... Espainiko txapelketa, nezik bezala ere bai. Baina, hemen Zarautzen, Bai. Hemen da Ama Guadalupekoa. Zaleak ere bai, arraularia bakarrik ez. Hortxe, alde batetik 3, elastikoa, Garagardoa, eta horra, eta Ikurrina. Bandera preziatua. Hortxe hartuko dute berehala. Txapela ere galanta eman diote. Bai. Garagardoa, eta berehala Xabier Txurruka Zarauzko alkate jaunaren eskutik. Ikurrina! Aupa Hondarribia! Zorionak! Lehen aldiz lortu du Hondarribiak hemen garaipena Zarautzen. Antzeman da, modu berezian ari dirabek. Osbaten txaloka eta... Horixe falta zuten vitrinetan. Pozik izango dira denak. Hasi presidentea eta amaitu jaio berria den arrauntzalea. Guztiak. Ederki joango dira gaur arratsaldean gaurko garaipen hau ospatzera. Haundia izan da benetan Ama Guadalupekoa traineruak hemen Zarautzen emandako erakustaldia. Irabaztea beti da ederra, baina erakustaldia eman da, horrek balio bikoitza du. Hori da, 2 egunetan atzo ikeragarrizko diferentziak aterata, gaur ere, 3. luzean nik uste dut oinarri ditu dela, Hondarribiaren garaipen hori, eta bera, denboraldiko, azken hilabeteari begira, honek ikeragarrizko animoa lehen behar batzuten ikeragarri emango die, eta hauek dagoeneko helburuak, kontxara helburuak beteta edo bete zamartuta aurkeztuko dira. Ea ba, gora raunak! Zorionak Hondarribia! Bueno ba, gora berekin, baina ikusi dugu Zarauzko Ikurrinaren edizio hau
egingo dute guztiek hausnarketa, bai herrikoek eta baita ere, ligako arduradunek demoraldia bukatzen denean, orain jarraitu egin behar dugu, eta hurrengoa Hondarribian izango da, lideraren etxean, hori ere estropada handia izango da. Bai, eta pentsatzen dut, gainerako bezala, hauek ere, ura nahiko dutela, eta besteik ez, Hondarribiarrei zorionak, San Juan derrai ere bai. Bai, noski haiek ere izango dute festa. Nik uste dut, bi treneru hauen garaipen erantzunezinak eta sendo honek, bi egunetan irabazita Hondarribiak eta San Juanek ere ondo irabazita, honek gaur gertatzen duen guztiak gertatu dena ere, pixka bat baretu egin duela, eta zorionak biei, eta bueno. Eta aurrera, segi lanean. Hori da. Sara, zure azken hausnarketa. Zorion aurpegiak nabarmenduko nituzke batez ere Hondarribitarren eta San Juan darren artean. Frantziz eta Xavier, biak oso kontent eta pozik euren taldek lortutako balentriengatik. Neskei dagokienez bai behintzat, San Juanek gaurko bandera eta Euskotren liga. Eta Hondarribiak historiako lehendabiziko bandera. Hurrengo astebukaran ere, estropadak eteben. Bai noski, bagoaz, jaun Andreok, eskerrik asko gurekin izan zareten guztioi, eta badakitzue, larumatean, arratsaldeko 6etan, Hondarribian izango da. Euskal Telebista zuei estropada zuzenean eskaintzeko. Jarraian gaur egun albistegia. Ondo bizi!